Jaun-andreok, arratsaldeon, ongi etorri. Itzuliak azken aurreko etapa du, itzulia Aian da. Aurtengo itzuliaren azken geltokia da Aia. Gaur eta bihar hemen izango da Euskal Herriko itzulia. Gaur lineako azken etapa esan bezala, eta bihar bakarkako saioa dute. Gaur 155 kilometroko etapa ari dira egiten, oso etapa aldapatsua, gorabeheratsua. Sailkapen nagusian gauzak estu daude, sailkapen nagusian Zumarragako Antiguako igoera ezkeroztik hiru lagun dauzkagu denbora berean eta hiru horiek hor jarraitzen dute. Henao buru dutela, Henao, Joaquim Rodríguez eta Nairo Quintana denbora berean dauzkagu. Atzo Arraten amaitu zen etapa, oso etapa amaiera polita izan genuen. Atzo Arraten Henaok estu hartu zituen bere areriorik gertukoenak, Quintana eta Joaquim Rodríguez, baina azkenerako Jon Izagirrek egindako lanari esker, gauzak beste era batera amaitu ziren, Movistarren eta Katusaren zorionerako, eta, beno, Henaok gaur izango du azken aukera, ibilbidea badago, Joaquim Rodríguezek berak ere esan liteke gaur izango duela azken aukera, errojoaren kontra erren xamar ibiltzen baita kataluniarra, eta Quintanak ez dakigu zer izango duen, atzo Quintana justu xamar ibili zen. Azken aurreko etapa honetan, gauzak estu, azken aurreko etapa honetako zuzeneko irudiak eskaini aurretik, atzokoak gogoratuko ditugu, atzo eguneko ihesaldian Pello Bilbao ibili zen, besteak beste, ihesaldia urrutien eraman zutenak Tony Martin eta Tom Danielson izan ziren, eta esan behar dizuegu Tony Martin aipatuta, gaur ere aipatu beharrean garela, 31 laguneko ihesaldia baitugu eta Tony Martin alemaniarra gaur ere lasterketa buruan da. 31 lagun esan bezala aurrean, Euskaldunak lau dira, Euskaldunak Movistarrek Igor Anton du, Astanak Mikel Landa atzo atzerapen izan zuen Murgiarrak eta Caja Ruralek hor ditu, Fraile eta Ameztxurruka, Mendia eta tarteko helmugak Caja Ruralenak dira eta horiek defendatzera atera dira bata zein bestea eta ari dira helburua lortzen orain arteko mendateetan, biak izan baitira lasterketa buruan. Itziar pasa dute, ondoren Kalbario, Garate ere bai, eta hurrengo mendatea Urraki izango da. Xabier Usabiaga, arratsalde on, ongi etorri. Ederra dago eta arratsalde on, Fermin. 31 laguneko ihesaldia, Skyk eta Katuxak ordezkaririk ez, gainerakoek gutxienez ordezkari bat bai, sailkapen nagusian ez dugu esan, baina Molard da aurreratuena, 3 minututik gorako atzerapena dauka Cofidisekoak. Eta dena ikusteko dago, ikusteko eta irrikaz, Aiako maldatzar honek bere bi igoera horiekin zer nolako diferentziak egiten dituen, egiten baldin baditu, helmuga honetan. Diferentzia handirik ikustea zaila izango da, orain arte ere ikusi dugu Euskal Herriko itzuliak izan dituen mendate labur eta piko eta luze hauetan ere tarte oso txikiak izan direla. Edozein moduz nik uste dut behin eta berriro berretsi duela Sergio Luis Henaok bera dela gizonik indartsuena, horren adibiderik garbiena atzokoa izan zen, eta indartsuena bera baldin bada gaur gizonik indartsuenentzako lekua da, beraz tarterik izatekotan, zeren biharko erlojuaren kontrako saioaren zai inork ezin du egon, espezialista denak hain indartsu ez dagoelako, indartsu da dena hain espezialista ez delako, beraz uste dut Sergio Luis Henao edota Purito Rodríguez, bi favorito nagusiek gaurkorako horiek dira, habilitatua duen edonork egin beharko luke saiakera gaur hemen Aian. Hemen gaur Aian ikuskizun handia dago, profila erakutsiko dizuegu, 155 kilometroko etapa, esan dizuegu etapa menditsua aldapari aldapa izango dute ibilbide guztian. Aiako maldatzarra, 2008an ezagutu genuen Aiako maldatzarra hau bitan igo behar dute, zalaparta izango da, zalaparta eta ikuskizuna, bertatik bertara jende asko jarraituko du eta beno, zuek, etxetik jarraitzeko modua izango duzue, zuzen zuzen izango baikara etapa amaitu bitartean. Ia, Xabier Antiguako aurreneko igoeran ikusi ez genuen irudirik. Ez dugu ikusiko, Fermin. Antolakuntzak neurriak hartu ditu eta ondo hesitua dago, sokak ere jarrita daude, beraz, benetan uste dut, kasu honetan, lehendabiziko egunean, antolakuntzari kritika egin genion, gaur goraipamenak merezi dituzte. Esan bezala aurrenekoz 2008an igo zuen Euskal Herriko itzuliak aldapa zahar hau eta bigarrenez 2011an. Eta gaur goizean Joaquin Rodríguezi galdetu diogu. Joaquin, gogoan al duzu igoera eta berritu egin nau, esan dit, gogoan, oso gogoan. Nik gauzak behin ikusita gogoan hartzen ditut eta Aiakoa atzo igo izan banu bezalaxe daukat gogoan. Beraz,. Badaki zer egin behar duen Xabiaga. Bai, eta sasoi onean dago gainera, bi etapa garaipen lortu ditu, berarentzat horrelako amaiera bortitz eta pikoak oso onak dira. Kontua da, bere antzeko pedal kolpearekin edo are indartsuago dagoen aurkari bat izango duela. Henao, horregatik iruditzen zait niri, gaur seguraski sailkapen nagusiari begira behintzat gehien bat, Henao eta Purito, Purito eta Henaoren arteko norgehiagoka ikus genezakeela. 2010ean Joaquin Rodriguez bera izan zen lasterketa buruan, 2010ean gero etapa hori amaitu zen, Joaquin Rodriguezek irabazi zuen etapa, itzulia Contadorrentzat izan zen. Ea gaur, zein nagusitzen diren aldapa zahar horretan batetik, eta gero helmuga bigarren igoeran izango dute, bigarren igoeraren amaieran izango dute hemen, esan bezala, itzulia dago jokoan gaur eta bihar, bihar bakarkako lana dute, gaur dute azken aukera honen bestez, talde babesean, taldearen laguntzarekin egiteko, atzokoa ikaragarria Ion Izagirrek egin zuen, atzo Arrateko igoera horretan jendea aho zabalik utzi zuen Ormaiztegiko anaietan gazteenak, euskaldunik onena dugu sailkapen nagusian, kontuan izanik bihar erlojupeko saioa dagoela eta Jon dabilen bezala ibilita Usabiaga, Erne Jonekin ohorezko postu bikain bat lor dezakeelako. Inolako zalantzarik gabe, uste dut berak bere buruarengan konfiantza behar duela, segurtasun hori behar du, zeren Jon Izagirre hor sailkapen nagusian ondo kokatuta dauden artean, bera eta TJ Van Garderen dira erlojuaren kontra ondoen ibiltzen direnak. Ibilbidea beraientzat ez da egokia, baina besteentzat ere ez. Beraz uste dut oso gizon seguruak izanik eta gaur atzerapen handirik izaten ez baldin badute, Jon Izagirrek inoiz lortu duen posturik onena lor lezakela Euskal Herriko itzulian. 31 laguneko taldea lasterketa buruan Katusha eta Sky izan ezik gainerakoak gutxienez ordezkari batekin, eta hor euskaldunak esan dizuegu Amets, Fraile, Anton eta Landa dira. 31 lagun asko dira, errenta ia 4 minutukoa du une honetan ihesaldia, jo dezagun errepidera, hor behar du Alfontso Arroyo lankideak. Alfontso, arratsaldeon. Arratsalde on guztioi, horrela da, 31 gizon lasterketa buruan, lurrakin gora da lasterketa, zalaparta izan dugu hasiera hasieratik, kosta da, ihesaldia egitea, lehenik Amets Urka da Tim Wellens, aurrera, Wellensek aurrera jo dute, gero 17 gizon, gaineratu zaizkie, azkenean 31ko ihesaldia osatu dute, tartean Astanak 3 gizon sartu ditu, Movistarrek 2, beste 2, 5 Saxo beste 2, eta Skyk estu bat ere sartuta tartean. Sorensen eta Pires, eta gurekin da Patxi Vila, 5 Saxoko zuzendaria. Bueno, arratsaldeon Patxi. Arratsaldeon bai. Bueno, bi gizon sartu dituzue ihesaldian, ia 4 minutuko errenta. Bai, bueno, hori zen gaur eguneko, gaur goizeko, bueno, taktika edo, ahalik eta gehien, jende gehien sartzea ihesaldian, ba, genekin, ba, seguruenik ihesaldi zabala egingo zela, eta bueno, ba, sortu dugu bai Bruno eta bai Chris Anker, 30 lagun dire, eta bertan, ba, bueno, ihesalditan ederki mugitzen den jende haunitz, ez? Bueno, dago Mikel Landa 5 minutura, gero Toni ere bai Martin hor dago, ez dagoela oso urruti, eta nik uste dut, ba, bueno, Skyek horrela utziko gaitula, 4 minuturen bueltan, eta bueno, aurrerago ikusiko dugu, ez? Eta zuei dagokienean, Majkarekin, uste baino hobeto dabile poloniarra? Bai, bueno, aurten, bai Paris izan eta bai, ez zen ibili, bueno, uste egin honen mailan, baina orain, ba, bueno, atzera ere bere maila berreskuratzen ari da. Eta ber, ez, egon dela bi egun ederki ibili zen, atzo aldiz ba ez hain ondo, eta bueno, a ber gaurkoan, gaur, Aiako helmuga hortan a ber zer moduz den. Polita dago itzulia. Bai, polita dago, ez, beti bezala haitz lehiatua, gaur, ba, bueno, haitz irekia ere bai, ze, bueno, ikusten dugu nola, ba, bueno, ihesaldia hor aurrean dago, gero atzean, ba, sailkapen orokorreko jendia, eta bai, polita beti bezala, ez, gainera aurten, ba, eguraldiak ederki laguntzen du, eta nik uste dut, ikuskizun zoragarria. Eskerrik asko, Patxi. Zuei. Patxi Vilak berak ere ondo ezagutzen du Aiako malda tzar hau 2008ko itzulian Patxi Vila hemen ibili zen gurekin batera aurreneko sartu zutenean aldaparen zailtasunak bertatik bertara ezagutzen, bera eta Juanma Garate izan ziren egun hartan guretzat igoera egin zutenak. 31 lagun ihesaldian, jende asko, sailkapen nagusiari dagokionez, gogoratu Molard, Cofidiseko Molard da aurreratuena, ia 4 minutura dago, hurrena berriz Mikel Landa, Mikel Landak atzo galdu zuen denbora, Astana, Mikel Landarekin gaur lasterketa buruan, Astanak beste bi ere badaramatza, Agnoli, hor duzu Agnoli, eta Taaramae, estoniarra ere, ihesaldia harrapatuta gaur. Slagter eta Danielson lasterketa buruan dira, Cannondale Garmineko Tom Danielson honenbestez, bigarren egunez jarraian Tony Martin bezalaxe, eguneko ihesaldia harrapatuta. Caja Rural erregeak esan dizuegu, Amets eta Fraile, eta hirugarren bat ere badu Caja Ruralek. Antonio Molina, Orikak Impey du, Movistarrek, Igor Anton eta Giovanni Visconti, Ian Reichenbach, Tinkoff Saxok, Patxi Vilak, esan bezala Pires eta Sorensen daramatza, Lotto Jumbo Van der Lijke, Toni Martinez gainera, Etixx Quick Stepek, De la Cruz sartu du ihesaldian, Etixek gaur bi baja izan ditu, Meersman eta Carlos Verona ez dira gaur abiatu, Lotto Soudalek bestalde, Tim Wellens, Gallopin eta Verbeek gaztea ditu gaur lasterketa buruan, Lamprek, Bono, Agebierrek, hiru gizon eta tartean harritzekoa bada ere, Carlos Alberto Betancur, gaur lasterketa buruan da kolonbiarra. Betancur, Montaguti eta Xerel daramatza talde frantziarrak. Bagot, Rossetto eta Molard, beste talde frantziarrak, Cofidisek, Rohan Dennis, BMCek, Arredondo eta Loan Didier Trekek, eta 31garrena Conti da. Bueno, bezalaxe, Lamprekoa eta pelotoi buruan Sky. Oraintxe dira lan erdietan, urrakin gora doa itzuliko azken aurreko etapa, helmugarako 80 kilometro, gogoratu gaurko etapak 145 dituela, atsedenik ez dutela izango, Urraki, Urnaberiz, Alkiza, eta gero sartuko dira hemen, Aia inguruko ibilbide honetan, hiru aldiz igo behar dute, Maldatzarra bitan, gogoratu bigarrenaren amaieran helmuga pankartarekin topo egingo dutela bete-betean. 4 minutura doa errenta, beno, ba, hortxe izango da langa, eh? Usabiaga, hortik gora erne. Edozein moduz uste dut gaur etapa berean bi joko ikus genitzakeela. Alde batetik etapa garaipenarena, zeren aurrean garailea egon liteke, maila oneko txirrindulariak dira eta beste kilometro puska batean, 4 minutuko tarte horri eusten baldin badiote kontuz, atzean lanen ari direnak ere nekatu egingo direlako, gaur kontrol lana ezartzeko oso ibilbide gaiztoa da, izugarri nekatzen den horietakoa, baina kontua da, sailkapen nagusian beti ere Henaori, Quintanari, Purito Rodriguezi eta ondo dauden gizonei halako enbarazurik edo bakoitzak duen postuari ez baldin badiote inolako urraturik egiten, litekeena da garaipena aurren egotea. Beraz, uste dut, 4 minutuko langa horretan ikusi egin beharko da zenbat kilometro egiten dituzten, baina kilometro dezente egiten baldin badute, erne. Itzuliko azken aurreko etaparekin gara zuzenean, laster jarraituko dugu aurrez iragarkintza tartetxo bat egingo dugu. Eguneko laugarren mendatean, urrakin gora, 3 bat kilometro geratzen zaizkie. Urrakiko mendate pankartarako. Montaguti, Agebierreko gizona, Agebierre hirurekin da eguneko ihesaldian. Tim Wellens gaztea, eta hau da sailkapen nagusian, ondoen kokatua, Molard, 3 minutu eta 32 segundora dago, Cofidiseko frantziarra, Mikel Landa Astanakoa. Gustora dago, Fermin, gustora dago Molard. Aise dijoala ematen du eta sailkapenak eta egoerak eskaintzen dion baldintza kontutan hartuta gustora dago. Bueno, tarte honetan gora dezala maillot horia, une honetan. Gero ez izango, gero ez izango. Eta Sky pelote buruan, gogoratu Sky eta Katusha ordezkaririk gabe direla 31 laguneko taldean. Bai, eta normala da ordezkaririk ez izatea. Beraiek kontrola nahi inon egitekotan pelotoian egin behar dute. Beraz, hori itzuli handietan ere askotan ikusten dugu, benetako liderra duen taldeak bere taldekide guztiek inguruan nahi izaten ditu edozein gauza gertatuta ere. Eta gainera, nahiz eta Movistarrek esate baterako ordezkari pare bat aurrera bidali dituen, ez dira kezkagarriak ez Henaorentzat, ez Purito Rodriguezentzat, beraz ihesaldian norbait sartzea, ez da inoiz kaltetan izaten, baina horrek batzuetan zuzeneko aurkariei ere ez die aparteko kalterik eragiten. Urraki orain hurrena, orain 2 urte igo zuen itzuliak errada izan zuen lasterketa buruan. 31 laguneko taldetxoa, Viscontirekin eta Igor Antonekin, Movistar Quintanarekin, Oso favorito zela abiatu zen Bilbotik eta ustekabean eta ikuskizunaren mesedetan pareko arerioak azaldu dira astean zehar Quintanaren aldamenean. Henao eta Joaquim Rodríguez. Nik uste dut Movistarri kukuak oker jo diola, eta Movistarri bakarrik ez, guri ere bai, gurea ez da hain harritzekoa, esan nahi dut, guk aurreikuspenak egiteko garaian erreferentzia batzuk ditugu, taldeetan beste batzuk dituzte, askoz ere zuzeneko informazioa eta zehatzagoa dutelako, objektiboagoa, eta horregatik da harritzekoa behar bada Movistarrek hasieratik erakutsi duen lanak gero izan duen saria. Oraindik ez da itzulia amaitu eta behar bada irabazi egingo dute, baina nik uste dut hasieratik Movistarrek egin duen lanak erakusten zuela nagusitasun handiagoa izango zuela Nairo Quintanak, eta neuk halaxe uste nuen. Baina askotan esaten dugu ustekabeak pozgarriak direla, eta pozgarria da kasu honetan bestela Nairo Quintanari egozten genion nagusitasun hori lehendabiziko egunetik edo mendate serioak agertu diren unetik erakutsi izan balu, lasterketa hilda geldituko zen, ikusminik gabe, arlote xamarra, eta horrelakorik zorionez ez daukagu. Bizi-bizirik dago, oraindik inork ez daki Euskal Herriko itzuli hau nork irabaziko duen. Batzuk batzuen alde egingo dute, beste batzuek beste bat ikusiko dute, baina jakin, ez dago jakiterik nork irabaz dezake. Abantaila, hiru lagunen dute besteekiko. Henao, Purito eta Quintana denbora berean daude, gero Scarponi dago 7 segundora, gero 6 lagunez osatutako taldetxo bat, 10 segundora taldetxo horretan, Mollema, Zakarin, Van Garderen, Ion Izagirre euskaldunik onena, Simon Yates eta Simon Špilak. Eta ustekabekoak asko dira, Fermin, esango nuke. Euskal Herriko itzuli honetan, esango nuke ez Euskal Herriko itzulien bakarrik, baizik eta urte osoan itzuli batean izan den ustekabeko kopururik handiena ari garela ikusten. Nere ustez, eta zintzo hitz eginda, Henao liderra, maila honetan ibiliko zenik ez nuen uste. Bera ona dela badakigu, baina itzulia modu honetan irabazteko moduan egongo zitekenik nik ez nuen uste. Michele Scarponi hain ondo ibiliko zenik ez nuen uste, orain arte ez zuelako ezer erakutsi. Iraganean bai, maila oneko gizona da eta hau giroa balitz hor ikusiko genukeen esate baterako. Baina Euskal Herriko itzulian ez. Zer esanik ez Ilnur Zakarin. Eta erne gizon honek behar bada ustekabeko handi eman lezake eta badakit orain urte batzuk egin behar dela atzera, baina juniorretan eta 23 urtez azpikoetan, erlojuaren kontrako saioetan sekulakoak egiten zituen. Eta orain dela 2 urte Errusiako erlojuaren kontrako txapelduna izan zen. Beraz, atzo, arratengoera, Henao ondo ibili bazen, ez zen okerrago ibili Ilnur Zakarin. Eta erlojuaren kontrako ezaugarri hori baldin badu, erne gizon horrek edozein gauza egin dezake eta. Eta uste dut, ustekabekorik handienak horiek direla, eta orain arte, itzal xamarrean egon den arren, TJ Van Garderen eta Ion Izagirre gaur hemen ze emaitza duten kontutan oraingoz hartu gabe, uste dut aintzat hartu beharreko gizona direla biharko erlojuaren kontrako saioari begira. Gaur uste dut hori bai, bai Van Garderenek eta behar bada Ion Izagirrek ere atzerapen txiki bat izan dezaketela. Baina ez akaso erlojuaren kontrako saioan guztiz jokoz kanpo gelditzeko adineko atzerapen. Joaquín Rodríguez ez duzu aipatu, Xabier. Eta Joaquín Rodríguez zalantza zen, ez baikenekien zertarako gai izango zen, Kataluniako gol talde baten utzi beharrean izan zen, gaixotuta. Azken orduan sartu zuen itzulia bere egutegian, eta gaur Marino Lejarretarekin kontutan Eibarko irteeran, eta Joaquinen gaia atera da, eta Marino aitortu dit, Joaquinekin egon zela Bilbotik abiatu aurretik, eta bai, halako amistade Bai, taldean egon ziren. sakona daukate, Taldean egon ziren. Eta hala, esan omen zion, oso ondo nago Marino, oso ondo nago Marino. Jakin egin nahi zen, zer modu zen Joaquin bere geldialdiaren ondoren, urtietik egindako kontzentrazio horretatik bueltan, eta oso ondo nago Marino. Eta Marino esan zuen, argi niri oso ondo nagoela, esan zidanerako, eta oso ondo dago. Eta erakutsi egin du. Nik uste dut edozein moduz Purito Rodríguez gehiago aipatu dugula, eh? Purito Rodríguez aipatu dugu eta esan ditugu gainera, zergatik egin ditugun bere aldeko aipu horiek. Purito Rodríguez normalean mendatetako edo altuerako kontzentrazioa egiten duenean oso ondo egokitzen den txirrindularia da prestaketa mota horretara, eta handik itzultzen denean eta oro har lasterketa gehienetan agertzen denean maila oso onean egoten da. Horregatik ez behar bada bi etapa garaipen irabazi eta maila horretan, baina aipatu genuen, Antiguan bertan ere protagonista izan zitekeela, eta nik uste dut han bere maila eman zuela eta geroztikako guztiak hura berrestea ekarri dutela. Eta batzuk aipatu dituzu, Xabiaga. Bestaldean azaldu zaizkigunak aipatu behar ditugu, esaterako Kwiatkowski, gehiago ibiliko zela uste genuen. Asko. Perot bera, gehiago izango zela uste genuen. Thibaut Pinot. Iazko erreferentzia genuen, iaz podiumean izan ziren bata zein bestea. Eta nazioarteko kriterionekoa, Fermin hura ere bai. Thibaut Pinot ere bai, aurrerago ibiliko zela uste genuen. Baina aipamen hau egin da eta atzo geu biok aipatu genuen mikrofonotik kanpo, gerora hala suertatu zelako elkarrizketa, litekeena dela nazioarteko kriterionak garai batean, orain dela 5, 10, 15 urte oso proba garrantzitsua zen eta maila handiko lasterketa zen. Eta azken urte hauetan uste dut zertxobait behera egin duela, eta bereziki aurten esango nuke. Ez baita kasua soilik Perodena eta Thibaut Pinotrena. Baizik eta Fabio Fellinek Gasteizen irabazi zuenean esan genuen, nazioarteko kriterionean erlojuaren kontrako saioa irabazi zuen, eta mendatean amaitu zen etapan 5. postuan sailkatu zen. Eta gero Euskal Herriko itzulian ikusi dugu mendatetan asko sufritu duela, atzeratu egin dela, eta antzeratsu ibili dira Perot eta Pinot, eta biak izan ziren aurrena eta bigarren nazioarteko kriterionean. Beraz, hango bi onenak pelotoi honetara ekarri, eta bi horiek ez ezik han protagonista izandako beste gizon bat, hain ondo ibili ez denean, uste dut nabarmena dela Euskal Herriko itzuliak gaur egun duen maila eta nazioartekoak duen mailak ez daukala zerikusirik. Eta hori esanda esango nuke Frantziako lasterketak batez ere frantziarrentzat geratu direla. Eta Frantziako lasterketa handiak ere bai, ze nazioarteko kriteriuma, beno, ez da Vuelta Europa, baina Paris Niza hor daukagu. Eta aldiz, jendeak Italiako egutegia lehenetsi du, edo ari da lehenesten azken bolada honetan. Lankideok. 4 minutura pelotoia, Alfonso Arroyo aurrera. Aipatu duzu lehen Purito Rodríguez eta Aiako, bueno, horma eta bera favoritoa ere aipatu dugu. Eta jende askok nahi izango du ze garapen erabiliko duen gaur. Zumarragan gogoratu 38, 28 erabili zuela eta gaurko, 39, 28 erabiliko du Puritok. Da berdintsua da, Berdintsua da. Esan nahi dut, platerako hortz bat ez da ia ezertxo ere antzematen. Aurrean 38 edo 39 eraman, oso berdintsua da. Askoz ere alde handiagoa dago, koroan 28, 29 edo 27koa jarri. Beraz, nonbait han gehitxo iruditu zaio eta puntu erditxo hori, askotan izaten da, zapatiletan ere, 43 edo 43 terdi, ez da alde handirik izaten, baina zertxo bai bai, horixe da, ez da hor 38 edo 39 jarri aurrean alde handirik ez da, ia bat ere ez esango dugu. Mendi bizikletako garapenak erabiliko dituzte gaur ere. Zumarragako etapan bezalaxe gehienek, behintzat lasterketa lehiatzen ari direnek, Aia aurreneko 2008an sartu zuten Euskal Herriko itzulian, Aian Alberto Contador izan zen lasterketa buruan, berak irabazi zuen gero itzulia, eta 2010ean Joaquin Rodríguez izan zen lasterketa buruan, eta 2010eko itzulia Chris Horner Estatu Batuarrak irabazi zuen. Urrakiko mendate pankartan pelotoia. 4 minutura pelotoia. Pelotoian gaur 125 lagun abiatu dira. Bi baja izan ditu bosgarren etapa honek, Ibarkuntzaga enparantzan, jendez lepo egon den Untzaga enparantzan eta Usabiaga. Zerbait pentsatu beharra dago. Bakizu, aspaldian, hemen gainera komentatu izan dugu irteeran zein arazo den gaur egun batetik lan egin behar duen jendearentzat, eta uste dut han ziklistak bertatik bertara ikustera biltzen den jendearentzat ere erneagarri samarra dela. Ordu bata eta laurdenetan irteera eta ordu bata jo arte, hara ez da inortxo ere azaldu. Jendean ordu eta gehiago zain eta zain eta zain, esaten dugun bezala, kukuei begira, zer pentsatu beharra dago. Egia da, euria goian beheran ari duenean eta hori ulertzekoa da, baina Baina orduan ere ez da jenderik izaten zain. Ez horrela behintzat. Hor, behar bada, txirrindulariekin hitz egin da, txirrindulariek badituzte lurralde beraien elkarteak, nazioarteko elkarte bat ere badago, eta seguraski txirrindulariekin adostuta, Behar bada ez litzateke oso ideia okerra izango, niri egoki iruditzen zait behintzat, epe bat jartzea gutxienez, jendeak ikus ditzan edo bueno, gertutasun bat erakus dezaten. Garai batean oso gertukoa egiten zen txirrindularitza, eta badira urte batzuk, bate baino gehiagok esan dutena, gaur egungo aldaketak, modernizazioak eta azpiegituren hobetzeak txirrindulariak aldendu egin dituela jendetik. Lehen, autoetan ibiltzen ziren txirrindulari guztiak. Eta autoetan, auto batean 5 lagun sartuta, hura leku gogoikarria da, luze egoteko, eta danak atera egiten ziren, eta horregatik kalean egoten ziren eta jende artean zaleengandik gertu. Gaur egun azpiegiturak askoz ere hobeak dira. Autobusetan haize egokitua daukate, behar bezalako baldintza dituzte lasai egoteko, luze zabaletzan da ere bai, masaje hartu nahi badute ere bai, kafetxoa ere hantxe daukate, eta solasaldi lasaian egoteko baldintza guztiak dauzkate. Beraz, azken ordura arte ez dira irteten eta horrengatik jendearengandik zertxobait urrundu egin dira. Hor behar bada orekatxoren bat topatu genezake txirrindulariek behar dituzten beharrak eta zaleek nahi dituzten nahiak neurri batean uztartzeko. Ez da kontua, zirkoko animaliak balira bezala txirrindulariak, beti besteren menera egotea, baina zertxobait uztartu daiteke azken batean ziklismoak zalearen premia ere badauka, eta bistan da, zaleak ziklistak gertu sentitzearen ere bai. Hor, ahal izan ezkero, gutxienez hitz egin egin beharko litzateke horrelakorik, gerta ez dadin. Aztertu beharreko gaietako bat iruditzen zait, bestela txirrindularitzatik zaleak ere urrundu egingo dira, eta hoi ere ez dut uste ona litzatekeenik. Beno, aldapa behera, Tolosara bidean, Goiat, Bidani, gero Bentaundi eta Bentaunditik Tolosara. Bidani. Hortxe dago, Errezil alderako bide gurutzea. Hor eskuinera, kasu honetan ezkerrera txirrindulariak etorri diren zentzuan ezkerrera hartu ezkero, berriro Azpeitiara joateko bidea dago, Errezildik behera jaitsita. Eta orain hartu duten errepidea, hau Bidaniako zuzengunea, Albizturtik behera, Tolosara. Eta aurreko egunetan Euskal Herriko itzulia pasa den ibilbidean herriz herri aipu batzuk egin ditugu, halako lekutan halako txirrindulari profesional edo horrelakoak Albizturtik pasatzen direnean, bat gogora ekarri beharko dugu. Bai, eta orain gainera pelotoitik kanpora dabilena, pelotoitik edo karabanatik kanpora behintzat, Valentin Dorronsoro, urteak egin baititu. Valentin Dorronsoro albizturtarrak ziklismoaren bueltan, azken urteak Contadorren aldamenean. Eta beno, pasa diren inguru horretan, orain Iñaki Etxeberria bizi da. Ona. Mekanikaria, oiartzuarra, baina Saxoko mekanikaria. Oiartzun bizi da gaur egun. Valentinen nonbait berak ez dakit, baina hazia jarri zuen behintzat eta bi iloba badauzka bizikletan dabiltzanak eta dorronsolotarrek oraingoz behintzat badute. Jarraipena. Oso utzitako bidean jarraipena. Etxe azkarra dute orain. Hau jaisteko behar da, Usabiaga, igotzeko baino. Bai, horixe. Ordizeko klasikoan igotzen dau eta Marinorentzat eta Neil Stephensentzat eta gaur egun. Ez, garai batean. Garai batean, bai. Haientzat ez zuen zailtasun askori, baina beste askorentzat. Bidani eta Mandubi garai batean. Gaur egun Atzizketako zirkuitoan egiten ditu Ordizeko klasikoak. Eta gero iaz Gaintzako sartu zuten. Iaz. Gure izan zen, kartela. Azkenerako Gaintza sartu Ba, hau egia behean dira, Albizturtikan behera. Uste dut Rein Taaramae dela hau. Metro batzuk hartuta. Eta aldaparik handienak aurki jaitsiko ditu. Bai, lankideok. Aurrera. Gurekin, Jose Luis Arrieta, Movistarreko zuzendaria. Bueno, José Luis, la primera pregunta obligada. ¿Qué tal está el Nairo? Bien, bien, bien. Sin problema. Ayer tuvo algún problema en los últimos metros, antes no pudo seguir el ataque de Nau. Sí, la verdad es que bueno, se atacó fuerte ahí Sergio y luego en la parte final, en la llegada, ¿no?, que él ya se la conocía de la vez anterior, pues ahí tuvo un problema con la cadena y no pudo disputar la etapa. ¿Y para hoy? Bueno, a ver, de momento parece que la etapa va a estar cara con todo ese grupo que va adelante. Todo el grupo que va adelante, parece que la etapa estará cara, pero bueno, veremos aquí de aquí al final si se acelera esto y a ver cómo llegamos allí. Eskerrik asko, jaisten ari gara eta. Olapa bera, pelotoia ere abiadura handian orain. Atzo gu zuzenekoan ez ginen ohartu Xabiaga, eta hori Jon Izagirrek esanda jakin dugu. Nairok atzo katearekin eta arazoak izan zituela azken metroetan eta hementxe. Ze bestela Jon bera ere, Jon Bizkorra da, eh? Bai. Jon bizkorra da. Bizkorra eta horrelako ailegaera bihurrietan maisua. Bai. Edozein moduz, orain ez dut lehen baikortasun nuen guztia ezkortasun bihurtu nahi, baina Nairoren arazoa gehiago ikusten du nik katean baino gehiago, Henaok jo zuenean gertatu zitzaionarekin, eh? Saiatu zen bere atzetik joaten, eta hanka altxa behar izan zuen itoko ez bazen. Beraz, katearen atzo bitxikeria bat izan daiteke, gau seguraski katearen arazorik eta ez du izango amaieran, han arazo izan edo ez azken batean gertatu beharrekoa gertatu zen eta indar erakustaldiak eginda zeuden. Uste dut, bere arazoa atzokoa errepikatzen baldin bada, gaitasun eza edo Henao adina ez izatea gehiago izango dela atzoko bitxikeri hori. Bentaundin lasterketa burua, 31 lagunez osatu da gaur eguneko ihesaldia. Sailkapen nagusiari dagokionez, 3 minutu eta hogeita hamabira dago, 31 laguneko talde horretan doan aurreratuena Molard, Cofidiseko Molard. Cofidisek 3 sartu ditu. Astana hirurekin da, Agnolirekin, Taaramaerekin eta Mikel Landarekin. Astana Scarponirekin ari da lehiatzen sailkapen nagusia. Mikel Scarponi gutxitan izan da itzulian, behin aurreneko hamarretan amaitua da Euskal Herriko itzulia italiarra. Aurten oso lasterketa polita ari da egiten. Scarponi bera ziklista erasokorra da. Bai, bero xamarra, bero xamarra, Fermin. Hemen halako agerraldirik egin ez badu ere, egia da, bestalde oraindik Scarponi ehuneko onean egoteko. Hori da. Nik esango nuke ez dela falta dela. Ez dela oraindik ailegatzen Henao Purito eta Quintanaren Ez da hau Scarponiren urte sasoia. Ez. Aurreko urtetan ere esan genuen, uste dut 12. postua zer dauka Euskal Herriko itzulian ona. Badakigu ez dela asko etorri izan, baina itzuli handietan ibili izan da Mikel Scarponi eta itzulia handietarako prestatzen lan horretan, Euskal Herriko itzulia goiz hamar tokatu zain du zaio, eta horregatik ez da askorik, nabarmendu izan, ez Euskal Herriko itzulian eta ez garaitsu honetan jokatzen diren beste hainbat, probetan. Esan bezala atzo, esan genuen, 2012an, hamabigarrenez, zortzigarren postuan sailkatu zen Mikel Scarponi sailkapen nagusia. Scarponi giro gizona da, batez ere giroan ibiltzen dena, eta giroaren atariko probetan, Trentinon eta mugitu izan da gehienetan Mikel Scarponi. Tolosan da itzuliko azken aurreko etapa. Eta lehen Albizturren Valentin Doronsora aipatu badugu, Tolosan, ez da Tolosarra, baina Tolosan bizi da eta aurki pasako gara bere jaioterritik, Abraham Olano handia bizi da Tolosan, baina izatez anoetarra da, beraz bakoitzari bere eman beharko diogu. Anoetan jaio eta Tolosan bizi den euskal ziklismoak izan duen gizonik handienetako bat bizi da. Pikofeko bat erori da, mila du, oso itxura larria dauka. Tolosako gizonen bat. Bai. Ara, ara. Larria dauka. Ba, ustez. Mugitzen zela dago. Ez da mugitzen. Medikuarekin dago, sendagilearekin orain. Handia hartuta dago. Beste aldera begiratzeko. Bai. Moduko irudia. Bai, oso itxura txarra dauka horrek, begira. Ez du begirik zabaldu egiten, eh? Eta seguru nor den Zer izan da, Alfontso, aurrean? Kezkatzeko moduko erorikoa izan da. Nafarroako gizona. Alfontso, entzuten ari al zara? Ez nonbait. Seguru jakin arte, Fermin, ez dugu izenik emango. Ez. Badaezpada. Zertan eman behar dugu, zertan eman behar dugu. Zer duen ez dakigu, nor den seguru ere ez, eta Aurrean bi daramatza, Tinkoff, pelotoiaren atzealdean izan da nonbait. Aurrekoak Pires eta Sorensen dira. Pires eta Sorensen. Kezkatzeko moduko erorikoa esan bezala. Egunero izan dira erorikoak, hau ordea, hau, txusia oso. Oso, oso. Mugitu dutenean ere gorputza guztiz zurrun zeukan eta begiak ere ez zituen, nik uste dut, behintzat ikustekoaren arabera zabaldu ere egiten. Hemen da pelotoia luze dakar. Fermin, Oliver Zaugg da eroritakoa. Suitzarra. Suitzarra, Oliver Zaugg. Profesionalen garaipen bakarra dauka, Zauggek. Lonbardiako Giroa, orain urte pare bat irabazi zuen. Talde gizona da Oliver Zaugg. Hemen bien bitartean lasterketa burua gogoratu Caja Rural hiru lagunekin dela, Fraile, Amets eta Molinarekin. Tolosatik Anoetara bidean 4 minutuko errenta buruarentzat 31 gizon lasterketa buruan, iragarkin eta beste tarte bat, iragarkin ostean jarraituko dugu. Aiara bidean den azken aurreko etapa honekin. Alkizan gora, lasterketa buruan Valerio Agnoli, Alkizan gora 31 laguneko taldetxoa, Oliver Zaugg, erorita min hartuta geratu da, zer jakin orduko, aipatuko dugu, zer duen edo zertan den Oliver Zaugg suitzarra. Etapako bosgarren mendate puntuagarria da Alkizakoa. Astana hirurekin da, Age Bier ere hiru lagunekin. Gogoratu Astanak aurrean lanean ari den Añoliz gainera Tarama eta Landa daramatzala, eta Age Bierrek hor Xerel, eta hor ditu baita Montaguti eta Betancur. Betancurren aurreneko agerraldia da aspaldiko denboretan. Eta Mikel Landa, Fermin, Mikel Landa dabil poliki. Oso poliki Euskal Herriko itzulian. Kontutan hartuta bera nolako arazoak izan dituen virusa direla eta ez direla. Uste dut Euskal Herriko itzuliak mendateak izan dituenetan onenen atzetik berehala agertu dela, eta horregatik dago gainera ihesaldi honetan bertan sailkapen nagusian onduen kokatutakoen artean, Molarren atzetik bera da onduen kokatuta dagoen gizona. Eta berriro diot, kontutan hartu behar da aurten taldeak egindako kontzentrazioetan ezin izan zuela parte hartu, berak virusa izan zuelako, erabat ahulduta, eta entrenamentuetan batzuetan oso ondo ibiltzen zen, oso ondo sentitzen zen, eta marka politak eginez gainera, berak bere azterketa propioak egiten dituen lekuan bere burua proban jarritakoan, baina aurrena ondo errekuperatu ez eta potx eginda ibiltzen zen, gorabehera handiak izan ditu, oso berandu egin zuen debuta, eta hau lasterketa hau ia-ia bigarrena du, eta pentsa, maila honetan nola dabilen Mikel Landa murgiar. Alkiza aurreneko itzuliak, 92an igo zuen, Tony Rominger izan zen lasterketa buruan, 98an Voigt izan zen, Voigtek irabazi zuen etapa hura Hernanin. Eta Romingerrek aurreneko postuan pasatako hartan, seguraski ez zen harengandik gertu izango, baina Alegira joan behar zuten gero, eta Alegira bitarten esprinter batzuk sartu, eta Asiate Saitov nagusitu zen. Zuk ere gogoan daukazu, eh? Jauna, jauna. Hirugarren aldiz itzuliak mendate igo zuenean, Soriaga, Michele Coppolillo izan zen lasterketa buruan. Coppolillo italiarra. Ondo borrokalaria zen Michele Coppolillo. Ondo latosoa, esango luke bakarren batek. Kaloarion, Omar Fraile, Amets Txurruka, Thomas Danielson. Eta gaur ere Caja Rural taldeko bikotea sekulako lana egiten. Begira, gaur ihesaldian nortzuk sartu diren bi gizonik indartsuenak, gehien nabarmentzen ari direnak, atzo Pello Bilbaoren eguna izan zen, Hugh Carthy ere sartu zen, baina gehien bat Caja Ruralek horrelako ihesaldietan bi gizon izan ditu Euskal Herriko itzulietan. Omar Fraile eta Amets Txurruka, eta hortxe dago horren guztiaren saria. Garapen ere, Fraile eta Txurruka. Eta Urrakin, Fraile. Eta berriz ere Amets, bigarren. Txalotzekoa da benetan, txalotzekoa Eugenio Goikoetxeak zeinen ondo mugitu dituen bere hariak eskura izan zezakeen helburua behar bezala lortzeko. Saria ja ziurtatu du Caja Rural erregeak Omar Frailerekin. Esan bezala itzulia ahalko izan da, ahalko izan, 1999an, behin ez, bitan pasa zen. Aurreneko etapan, Kopoliok Kopolio izan zen lasterketa buruan, eta bosgarren etapan Jose Luis Rubiera izan zen buruan. Gero 2001ean igo zen Alkiza, itzuliak Astarloa izan zen lasterketa buruan, eta pasa zen Asteasun bukatu. Rebellinen Davide Rebellinek irabazi zuen. Jauna, eta orain hurrena, itzulia. Orain hurrena 2008an izan zen itzulia mendate honetan, eta Egoi Martinez izan zen ihesaldian lasterketa buruan. Eta Igor Astarloa aipatu dudanez, aspaldiko batez gaur agurtu ahal izan dugu Igor, Australiatik etorri berri. Bai. Betiko bizikletan hilabete egin eta gero Australia aldean, eta esan digunez, Italiako Giroa egitekotan da, Usabiaga, Motorrean, motoa, motozale, bueno, bera gainera motoarekin. Bai, jauna, bai, jauna. Aurreneko motoa izango omen da Italiako Giroan Igor Astarloa. Lasterketa buruan dugun taldea zerrendan hortxe duzue. 31 gizon. Hiruna gizon, Caja Ruralek, Lotto Soudalek eta AG2Rek sartu dituzte. Eta ordezkaririk ez dutenak Sky eta Katusha dira. Sergio Luis Henao eta Joaquin Rodriguezen taldeak alegia. Movistar Quintanaren taldea bi lagunekin da, Antonekin eta Viscontirekin. Alkizan gora. Kirillika, beti bezain zurrun, beti bezain zuzen bizikleta gainean. Han atzean, Vasil Kirilenka. Hemen Henao, Nieve eta Kirilenka. Eta pentsa Mikel Nievek alergiekin ze arazoak dituen Fermin, halako piporta batzuk atera zaizkio besoaldean eta lepoaldean nonbait indartsu jo du eta horregatik ez dabil bere mailarik onenean, eta Euskal Herriko itzulirako izugarrizko itxaropena zituen berak eta bere taldea. Berak zioenez, urte sasoi honetan inoiz egon den pedal kolperik onenean zegoen. Zer da eta gero alergiak agertu, alergiak jo, eta orain azalean piportak ateratzeraino. Bere maila onena eman ezin da, utzi du alergiak Mikel Nieve. Alkiza. Hemen inguruan egiten diren lasterketa guztietan igotzen dute Alkiza. Anoetaldetik igo, Asteasura jaisteko kasu honetan Valerio Agnoli segitzen du ihesaldian aurrean jarrita Alkizan gora. Txurruka Atzo ahalegindu zen etapako aurreneko kilometroetan ihesaldia harrapatzen atzo eromena izan zen ordea aurreneko kilometroetan. Eta gero egin zen laukotean Pello Bilbao sartu zen Caja Ruralek. Honenbestez, egunero izan du gutxienez ordezkari bat Caja Ruralek lasterketa buruan. Aurreneko etapan Fraile, bigarrenean Amets, hirugarrenean Fraile eta Carthy, atzo Pello Bilbao eta gaur hiru Molina eta Fraile eta Amets. Profesionaletan ez, baina ez da denbora asko gainera, Alkizan Aiztondo klasikoa amaitu zela, aurten 12. ekitaldia bertan amaitu zen, Mikel Iturria, Euskadi Fundazioko EDP taldeko txirrindulariak urnitarrak erakustaldia emanda irabazi zuen. Hala hemen, Betancourt. Atzean, 31 eta han ere atzean. Bueno, gaur hala ere atzetik gehiago ditu. Gehienetan pelotea. Hor ibili beharko luke, aurrean ibili beharko luke berak dituen dohainak, ondo doituko balitu. Lehengo urtean hainbeste Paris Niza irabazi zuela esatea bai, gizona. Aurretik ordua, Laurent Didier. Sinisten lanak ditu. Gero zer bat, Espainiako bueltan. Azken hurrena amaitu zuen. Berezkotik izan eta nonbait, zerbait okertu zaio. Zerbait okertu zaio, txirrindulari profesional baten bizitzako ezaugarri guztiak ez ditu aidanean betetzen. Behar bezala behintzat. Ea jartzen den, ea jartzen den. Txirrindularitza goi mailako txirrindulariak onenak puntan aurrean behar ditu eta. Beste mendate bat atzean utzi du lasterketa buruak. Hurrengoa Andatzar arte izango dute. Bigarren mailakoa da Andatzarrate, nahiz eta ibilbide liburuan ez duen jartzen, gero ibilbide liburuak duen profilean ageri da bigarren mailako mendate bezala, hainbeste uste dut merezi duela Andatzarratek, beste askotik gora. Asteasura ari dira jaisten. Asteasu zerbait esan beharko duzu, Xabiaga. Nik Pello esango dut, Bernardo Atxaga ere aipatuko dut, Agretarrak, Julen Lopetegi, Joxan, ermuntista izana, eta hortik aurrerakoak zure esku. Joxan Agerrerekin batera ibilitakoa Zubeldia, Luis Mari Zubeldia, haren garaikidea. Baita ere. Eta hortik aurrera ez dago. No, bakar bat egongo da, bakar bat egongo da. Esateko modukorik ez zait iruditzen. Orain dela urte batzuk esan bagenuen, gaur esan beharko dugu, Usabiaga. Xabier Usabiaga izeneko ziklista bat bazela esan genuen, orain hurrena itzulia Asteasura ailegatu zenean, Ravelinen garaipenarekin, eta orain esatez badugu, leku ederrean geratuko gara. Hobera egin al du ba? Ne? Eta Asteasutik esan bezala, berriz ere aldapa izango dute, Andatzarrate etapako hurrengo mendatea. Alkizan gora pelotoia, pelotoi burura, Katuxa ere pasa da. Katuxako Zakarinek atzo mundua. Jan behar zuela ematen zuen. Oraintxe azken zatian. Baina Zakarin aldapa gora ibiltzeko, Esan nuen, mutil handia dela, eta gaur jakin dugu 1,86 m ditu. Pentsatzen mutil puska den. Eta nola ibili den aurten. 78 bat kilo, gutxi gora behera. Inguru hortan ibiltzen dena. No, maila eman den aurtengo mendateetan itzulian. Eta izenik ez dauka, eta horregatik zailago egiten da berez ere aipatzea, erreferentzia askorik ez dauka, berme handirik ere ez du ematen, baina pedal kolpe oso ona dauka. Atzo, Enaorekin batera indartsuena Zakarin izan zen. Egia da seguraski beste batzuek baino askatasun gehiago izan zuela. Baina Enaori eutsi egin zion. Bai. Enaori eutsi egin zion, Fermin. Eta erlojuaren kontra berezkoa baldin badu, erne gizon horrekin, erne. Enaori eusteaz gainera, tarteka gurpila sartzen zion Enaori. Oso tente ikusi genuen Zakarin. Eta ausardia handiz. Hemen da pelotoia atzetik ikusita, Alkizan. Atzean Ernio dela. Ernioren beste aldetik igo dira orain gutxi. Urrakitik, gora. Beraz, Ernioren bi magalaldeak ezagutuko dituzte gaur. Ezagutu edo han ibiliko dira behintzat. Han dabiltza txirrindulariak. Eta gaur ere giroa, kontua kontu, gaur ere giroa. Eta lasterketa burua, Asteasura ailegatzea. Oso giro epela daukagu, 20 gradu izango dira, ostarte politak, arratsalderako zaparradaren bat edo beste izango ote den esan dute. Baina oraingoz aitzakeria gabeko giroarekin doa lasterketa. Mendiko liderra, mendiko maillota Omar Fraile. Hirugarren eguna du lasterketa buruan santurtziarrak. Itzuli bikaina ari da egiten, orain 2 urte bezala Omar Fraile. Eta hortxe hartuko dute Andatzarrateko bidea. Asteasun da itzulia, Asteasun da 31 laguneko taldea. Hor da Amets, Omar Fraileren aldamenean. Slagter eta Thomas Danielson gaur. Cannondale Garmineko gizonak. Hau da Andatzarrate bai, hau da Andatzarrate hasiera. Eta horrelaxe dauzka honek, ia 6 kilometro, 5 kilometro eta 800 metro. Bataz bestekoa sei eta erdikora ez da ailegatzen eta ia denbora guztian horrelaxe dauka. Ez gogortasun gehiago eta etzanaldi handirik ere ez. Iruditan Asteasu. Hor ardiak dabiltzan larre horietan ibili izan dira Sven Nys, ez denek Estibar eta beste munduko txapeldun batzuk, Fermin. Ziklokrosean, ziklokrosean. Eliza ere galanta joan nahi duenarentzat. Izaten da hor lekua. Erlojua, erlojua. Orduan jarri beharko duzu, Xebega. Hala? Beste ordutegi bat daukazu Asteasun. Ordutegira egokitu gabe egongo da. Goitik behera, beste era batetik ikusten duela herria. Dena baino ere dotoreagoa ematen du. Gure realizadoreak erakutsi duen bezala erakutsita. Ba, txantxak alde batera utzita, lasterketa ja hemendik aurrera jokoan hasiko da, eh? 4 minutuko tartea, hemen ihesaldiak, Erne Fermin ihesaldian egon daiteke garailea eta. Hauek diferentziari eutsi egiten diote, helmugara 48 kilometro falta dira. Ba ote, ba ote. Erne, Ba ote. Erne Fermin. Bi igoera hauetan denbora asko dago. Jokuan errenta handiarekin sartu beharko dute bi igoera hauek gainditu eta helmugan aukera izateko aurren diren gizon hauek. Kontua da 18 bat kilometro izango direla, Aiara. Lehendabizikoz ailegatzen direnean helmugara 18 kilometro. 18 kilometro horietatik jo dezagun eskalatzailerik onenek diferentzia kentzeko modukoak 3 kilometro eta erdi lau dira. Bestean asko kentzea ez da bat ere erraza izango. Goiti bera baitu dexente, eta goiti berako horretan gainera pelotoian erreleboak atera ezin dira eman. Beraz, 4 minutuko tarte honekin, ea Andesarrate gainean zenbateko diferentzia duten, baina aurrekalde horretan egon daiteke gaurko etapako garailea. Andatzarraten orain hurrena, 2001an izan zen Euskal Herriko itzulia, bi aldiz pasa ziren Andatzarratetik, bietan Unai Osa izan zen lasterketa buruan. Eta Andatzarraten lasterketa buruan izandako Euskaldunak, Sabino Angoitia, Alberto Leanizbarrutia eta Unai Osaz gainera, Igor González de Galdeano izan ziren. Igor 96ko itzulian pasa zen buruan. Katusha lasterketa bikaina ari da egiten. Katushak atzo Viciosoren baja izan zuen, ezkerreko lepoa uste hautsita utzi zuen itzulia Angel Vicioso. Zoritxarrek erorikoa beste behin egokitu zaiona Viciosori, hala ere txio baten hala idatzi zuen. Egoera zenbat eta okerragoa orduan eta indar gehiago izaten dut aurre egiteko. Eta bueltatzen denean, orduan eta indartsua bueltatzen dela, beraz. Aurrekoetatik indartsu itzuli dela badakigu, ea oraingoan. Ea oraingoan osatuta itzultzen den itzuli handietarako oraindik garaiz dago. Denboraldi hasierako sasoialdiari ere bere etekintxoa kendu dio. Miguel Indurain saria irabazita, orain ezinbestean ebakuntza egin eta gero atseden hartu beharko du Angel Vicioso, baina hori baino arazo larriagoetatik berriz ere burua tentetu izan du eta kamutxa ez denez oraingoan ere altxako da aragoarra. Eta Katushak hemen itzulian nagusian Joaquin dauka lideraren denbora berean eta hiru gizon 10 segundora. Spilak, Moreno eta lehen hizketa izan dugun Zakarin. Pentsa, zer nolako egoeran den Katusha errusiarra, Joaquin Rodriguezen taldea. Eta itzulitik kanpo berriz, Kristoff dauka. Iganderako, Paris-Roubaixrako. Hark egin behar du, inork egin ez duena igandean gailentzen baldin bada. Flandriako kultura, Scheldeprijs aste erdian eta gero Paris-Roubaix. Egin duen ere izugarria izanik, haundi egingo luke benetan, marka jarriko luke Kristoffek. Dagoeneko 11 garaipen lortu ditu, eta uste dut hurrengo urterako merkatuan Fermin, bere izango dela lorerik desiatuenetarikoa, aurten kontratua amaitzen baitu eta izango du eskaintza handik eta hemendik txirrindulari norvegiarrak. Lankideok. Aurrera, Alfontxo. Bai, lasterketako medikuarekin gaude, Jose Antonio Azurmendirekin, bueno, Azurmendi jauna, nola dago Oliver Zau? Ba, hasiera baten, konortea galduta eduki dau, baina errekuperau egin dau, nahiko arin, konstantiek onak diez eta momentu hotan ambulantzian, Donostiko ospitaleko bidien, berbain jogo ambulantziaz, eta itxura ona hartzen dotzagu eta konstantiek ondo dekoz. Eskerrik asko. Eta zuek. Animo, animo. Taldetik, Patxi Vila zuzendariak esan duenez, buruan omen du kolpea, baina hark ere horixe dio, Donostiarako bidean daramate anbulantzia. Eta konortea galdu badu ere, berriz ere. Tarte txikiren batean nonbait. Gero berriro bere onera egin du eta animo esan bezala. 4 minuturekin hemen da lasterketa burua. Valerio Agnoli, Omar Fraile, Dari Limpey, Gasteizen bi aldiz irabazitako Hego Afrikarra da, Dari Limpey, Hego Afrikako erlojupeko txapelduna azken urteotan. Korikak atzo Nilek esan digu, Chavesekin. Egun kaxkarra izan zuela, Chaves atzo, berotu handia hartuta da nonbait. Simon Yates ibili zen oso ondo atzo. Simon Yates. Hala ere hor dago Chaves. 10 segundora, baina Nilek esan digu berotu handia hartu zuela. Asko behartuta. Pelotoi handia. Eta pelotoian atzean geratzen jadanik, Garbiñeko, Cannondale Garbiñeko Acevedo eta Lindemann, Lotto Jumbokoa. Hor ikusi ditugu gaurko erretiratuak Zaugena bagenekien. Westra ere bai, erretiratu egin da Zumarragako etapan, ihesaldia urrutien eraman zuen herbeheretarra, erretiratu egin da azken aurreko etapan. Astanakoa. Atzean erritmoa bizitu dutela ikusi da. Skyk baino erritmo biziago jarri du Katusha taldeak eta 18 bat segundu jan dizkio pelotoiak ihesaldiari. 4 minutuko langa jaitsi dute. Atzo gertatu zen berbera ari da gertatzen, baina protagonista desberdinekin. Atzo Sky taldeak kontrolana lapurkera pixka batekin egiten zuen, baina diferentzia handi xamarrarekin eramaten zuen. Gero Movistar agertzen zenean orduan jaten zuten diferentzia, ikusten zen Movistarrek gogo gehiago zaukala, bai aurrekoengana gerturatzeko, bai lasterketa gogortzeko, eta gaur antzeko zerbait ari gara ikusten. Protagonista atzo Movistar izan zen lekuan, gaur Katusha jarri behar da. Katushak ikusten dugunez, amorrazio gehiago dauka aurrekoengana gerturatzeko. Pelotoiaren atzealdean Kwiatkowski aurrean, Añoli Añolik aurten denbora, bueno, aurten ez, iazko denboraldi amaieran Astanan ez ote zen jarraituko eta esan zuten. Añoli Nibaliren lagun handia da. Añoli 2007an talderik gabe geratu zen, langabezian geratu zen, eta 2008an Stefano Zanatak egin zion lekutxo bat Liquigasen. Kwiatkowski munduko txapelduna hemen zuzendariarekin atzean hizketan, luze gainera hizketan. Eta ez dakit. Badu zerbait. Bai, luze hizketan. Berriro pelotoira doa, baina ez dabil, puntutxoa falta zaio. Puntutxo bat falta zaio Kwiatkowskiri. Puntukako sailkapeneko liderrari. Claro, ikusten Kwiatkowski, zaharra ez den beste maillot batekin ikustea. Jakinda bera dela egungo munduko txapelduna, baina gogoratu hemen itzulian, puntukako sailkapeneko lehen postuan dagoenez, zuria eraman beharra daukala. Hara, astoak, astakumeak edo aztoratuta. 31 laguneko ihesaldia gaur. Azken aurreko etapako ihesaldia, jendetsua oso. Bono eta Conti ditu Lamprek. Toni Martin hor dator, Toni Martin eta De La Cruz. De La Cruz Kataluniarra etapen ibili zen eta Etixxek fitxatu zen aurtengo denboraldirako iaz De La Cruz. Tourrean izan zen Sabiaga ederra hartu zuen Tourrean. Bere aurreneko Tourra erietxean bukatu zuen De La Cruz kataluniarrak. Ihesaldian da gaur De La Cruz ere. Lanean gogotik Belkov, gogotik. Bai. Diferentzia Sky ez zela gai ikusita, pasa dira Katushakoak. Minutu erdia jan egin dio, Minutu erdia jan dio. Hauek egia esan ia gainean dira, oraintxe kilometro pasatxo falta zaio. Hemen Añoli beste inor ez da, Añoli beste inor ez. Eta erritmoa, bueno, bera ahalegin guztia egiten ari da, baina 31ko talde hori bat ere sakabanatu ez denerako, uste dut hor batzuk ari direla zerbait gordetzen azken kilometroetarako. Bai, hemen igotzaile onak dira. Hor batzuk gordean daude. Hauek badakite gero zer datorkien, ze hiru aldapa motz eta ezin pikoago dituzten eta indarra gordetzen ari dira batzuk. Hor tartean aipa ditzagun, Slagter, Tom Danielson, Amets, Fraile, Anton, igotzaileak dira, Sorensen, Mikel Landa ere bai igotzailea da. Galopan ere hor doa. Goi mailako igotzailea ez da, baina Mendate honetan Toni Martinek ere oso maila ona eman lezake. Xerel ere igotzailea da, Betancur baita ere, hala zen. Hauek gain gainean dira, eh? Arredondo ere hemen doa, Trekekoa, Trekek bi daramatza, Arredondo eta Didier. Hauek igo Aldatzarrete Usabiaga, luze egiten dela baina 13 minutu eta 50 segundu daramate. Eta eman behar du denbora hor inguru horretan beste konturik ez baita izaten. Zenbatean igotzen diren batzuek eta zenbatean igo daitezken besteak. Gero probaren bat egitekotan izango zara. Nik egin beharrekoak egin nituen. Bagnoli, Taaramae. Eta ez da inor atzean geratu, denak elkarrekin. Landazarraten ia minutu bat jango dio pelotoiak, eh? Gutxi gora behera. Omar Fraile pasako da aurrena. Omar Fraile eta Amets Txurruka izan dira orain arteko mendate guztietan aurreneko bi postuetan. 14 minutu eta 55ean. Igo dute hau. Eta denbora txarra, eta denbora txarra. Izan dira hobeak. Etapa amaieran izan balitz. Denbora hobea izango zen bai. Aiara bidean. Igoera guztia bakarrak egin du, baina honek egin du. Eta atzekoek minutu bat azkarrago gutxi gora behera hortxe izango dute. Edo gehiago. Aiara bidean honen beste ez. 31 lagun, sailkapen nagusiari dagokionez, Rudy Molard frantziarra da, Henao-rengandik gertuen dagoena. Larry Colonel. Gainerako kartutxakideak aurrean. Joaquin Bera. Haixe aurreratu da. Handik beste hirurehun bat metro dituzte gailurra harrapatzeko. Eta Puma aurreratu da hor, baina hauek ere orain lasai. Lasaixeago. Eta kontua da, Aiara bitartean ere, pelotoien erreleboak emateko tarte askorik ez dagoela. Bihurgune bat ez bada bestea, eskuinerakoa ez bada ezkerrerakoa, zuzengune askorik ez dago eta hor ez da hain erraz izango diferentzia ere asko laburtzea. Beti ere azkarrago joango da pelotoia. Hortarako ekimen gehiago izango duelako, baina Philippe Gilbert garai txarreko mugimendua da hori. Hor zubi lanetan geldituko da, ez aurrerako eta ez atzerako. Gilbert, aurten oraindik garaipenik gabe da Peri Gilbert, iaz garai honetarako bat irabazita zen. Ransone irabazita zen garai honetarako. Iaz Amstel irabazi zuen denboraldiko handia. Iaz Amstel izan zuen. Eta Amstel igandean 8 izango da. Eta zuzenean eskainiko dizugu. Zurega. Amstel Gold Race. Bai, gustora asko. Ez ahaztu. Bai, gustora asko. Ordu biak inguruan hasita gainera. Eskainiko dugu Amstel Gold Race, esan bezala igandean 8, igandean Paris-Roubaix handia izango da. Eta guk hurrengo zuzenekoa igandean 8 izango dugu. Gilbert, palmares harrigarria dauka Gilbertek Euskal Herrian Donostiako klasikoa irabazi zuen. Hori izango du. Itzulian ez du etaparik Philippe Gilbertek. 2011garren urtean egia esan gizon honek zer ez zuen irabazi. Frantziako Tourrean lidertza etapa garaipena nahi izan zituen klasiko guztiak, bere urte magikoa izan zen hori bai. Geroztik Amstel Flèche eta Liège kateatu zituen. Hiru ertainetakoak. Geroztik hori bai, egia da geroztik munduko txapelketa irabazi zuela, Espainiako bueltan etapa garaipenak ere bai, baina ordungo itzala izan zen, ordungo itzala. Edo izan da, eta izaten ari da. Sapaia han jo zuela garbi dago, 2011garren urtean. Tropelak 13 minutu eta 35 segundotan igo du Andazarrate. Minutu eta 15 segundo eman dizkio. Belkovek. Aiaga bidean orain beherako joera duen errepidean, abiadura handian, abiadura bizian, ibilbide sigisagatsua dute orain. Eta beste bi, zerrendarako Acevedo eta Pate. Skyko Dani Pate. Erretiratuen zerrendan. Skyko bigarren baja da, honen bestez, aurretik Ben Swift baitzuen erretiratuta Skyk. Aurrean ez dirudi presa handirik dutenik, hor begira, Betancur eta Omar Fraile hizketan, hor benetan emanda joango balira, ez legoke horretarako berriketarako beta handirik, Hauek lasaiantzean doaz, eta diferentzia bera egiten ari da, beraz, aurrean zerbait egin nahi baldin badute, azeleragailua sakatu behar dute. Hori bai, oraindik lan asko ez, baina lan gogorrak daude egiteko. Aiako penditzarra birritan, eta errotatik gorako bidean, Aiako igoera beste behin igo beharko dute, hau da, 2010garren urtean erlojuaren kontrako saioan, Chris Hornerrek irabazi zuen erlojuaren kontrako saioan igo zuten aldapa zahar hura bera. Ez dira hiru kasuetan herritik pasako, aurrenekoan bai, bigarrengoan herri ondotik, helmugatik hirurehun bat metrora beheraxeago, eta han San Pedro aldera, Andatza aldera behera hartuko dute, eta gero igoko dute berriro Aiako aldapa zaharra, hemen agerreko aldapa zaharra gisa ezagutzen den mendate hori. Carlos Alberto Betancur, aurrean gogoratu lau euskaldun, Fraile, Amets, Landa eta Igor Anton. Amets, Amets izan da. Ametsek Euskal Herriko itzulian inguru hauetan izan zuen erorikoa berritu behar dugu Xabiaga, 2010eko etapan irabazteko zorian zebilela aldapa bera eskubirako bihurgune baten hankaz gora joan zen eta lepauztaia hautsita utzi zuen Euskal Herriko itzulia Ametsek. Orduan ere itzulia egin zuen Ametsek. Ihesari lotuta. Aian da lasterketa burua, Aiako herrigunean sartzeko, hirurehun bat metro, laurehun bat metro falta zaizkie. Beno, gaurko etapako. Azken kilometro hauek hemen inguruan egingo dituzte, batera eta bestera. Aiako malda txarra bitan igo behar dute. Beste igoera bat ere badute ordea Aiara. Errotatik igoko dutena. Eta hura ere oso gogorra. Ez agerreko aldapa zahar hau bezain gogorra, baina hura ere oso gogorra. 2010ean gogoan izan, txirrindulariak nola okertzen ziren bizikleta gainean, eta ia hatsa zeriela ikusi genituen Chris Horner eta konpainia aldapa zahar haietan esfortzu betean. Eta bihar ere itzulia hemen izango da. Oso erlojuaren kontrako saio eta oso aldapa bortitzak dira. Ia txirrindularia hustutzen dute, oso distantzia laburren egin beharreko esfortzua da, baina izugarrizko intentsitatea. Bihotza ahoko zuloraino ekartzen duten aldapa zaharrak dira. Montaguti eta Betancur. Ageder hirugarrena, Xerella, igotzaile polita. Bueno, egia esan, Agediarren gehienak dira igotzaile politak. Esango nuke igotzaileen taldea dela Agediarra. Zer esanik ez, Pero, Kadri horiek denak ere mendate Vuillermoz. Vuillermoz. Eta kasu honetan hemen dabiltzanak ere bai. Riblon hemen dabil, baina ibiliko ez bakiz ez da Riblonek halako agerraldiak izaten ditu, noiz behinka, baina asko ez dela, denbora asko ez dela, Tourreko Alpe d'Huezko etapa pentsa, zer egin zuen han? Egin zuen. TJ Van Garderen gogoan izango du. TJ Van Garderen buruan zela Riblon atzean gelditu zen, baina indarrak hobeto neurtu zituen Christophe Riblonek eta aurre hartu zion TJ Van Gardereni Alpe d'Huezen gora. Geroztik hori bai, Riblon bera ere ez da orduan bezain ondo ibili. Hori 2013an eta geroztik Riblon ez da ez han eta ez hemen ibili. Iazko neguan, kolpe latza jaso zuen Riblonek Arnoko Llot istripuan hil zenean. Egun hartan Le Barlet zijoan gidari, Minard ean zen. Festa batetik etxera itzultzerakoan izan zuten istripua, eta kolpearen ondorioz taldeak, lasai hartzeko eskatu zion, entrenamenduak eta alde batera uzteko egun batzuetan, eta egoera lasai kudeatzeko, baina geroztik ez da bat ere nabarmendu inon Riblon. Katusha pelotoi buruan, Katusha, Sky, liderra gogoratu, Skykoa da Sergio Luis Henao kolonbiarra, orain bihurtzeko itzulian ere, maillot horiarekin ailegatu zen azken erlojupekora Henao. Erlojupekoan ordea, pot egin zuen, uste baino saio kaskarragoa egin zuen Beasainan Henaok. Hala ere, podiumean amaitu zuen, hori bai, segundo bakar bategatik sartu zen podiumean, Espilak gain-gainean izan zuen Henaok. Quintana, Porte eta Henao izan ziren Beasaingo podiumean. Lasterketa burua Laurkainen orain Pagoetako parkearen bihotz bihotzean sartzea. Eta diferentzia asko jan du pelotoiak? Katuxaren erabakia erabakigarria izan da ihesaldi honen bilakaerarako. Diferentzia erdira ia jaitsi dute. Oso tarte txikian, beraz, horrela lanean jarraitzen baldin badute, uste dut aurrekoak berehala mugitzen ez baldin badira, orain arte egindako guztiaren saririk ez dutela helmugan ikusiko. Hor aurrean seguruenik orain egingo duten aurreneko igoeran bakarren batek mugimenduren bat egingo du. Ahaleginen bat egingo du. Zalantzarik gabe. 31 lagun asko dira ikusita pelotoia inguratzen ari dela. Zerbait izan ezkero behintzat, hemen aurren diren 31 hauek, Xabier, bihar Ezin dute. Jai daukate bihar. Erre beharrekoak gaur daukate erre beharra. Eta 31 lagunen artean ere uste dut ondo jo ezkero diferentziak honezkero ere ikusita behar genukeela. Nik uste nuen Andazarreten gora bakarren bat gogotik saiatuko zela eta 31 honetatik 5, 6 edo 8 gizonik indartsuenak berezi ezkero, haiek askoz ere lan hobea egin zezaketela pelotoiaren kontra. Baina 31 elkarrekin doaztea, 30 horiek elkarrekin joateak erakusten du erritmoa aurrean ez dela hain bizi-bizi. Eta batzuk indarrak gordetzen ari direla, gero protagonista izateko, baina ez dakit beraien mugimenduak ez ote diren berandu etorri. 30 doaz, bai, 31 izan dira, Antonio Molina atzean geratu da, beraz. 30 ditugu orain buruan, 2 minutu pasatxo korrentarekin, helmugarako 30 kilometrora, Aiako igoerak geratzen dira. Eta Aiako maldatzar horietan jendea dago, mundua dago gaur ere. Eta gaur ondo antolatuta, Fermin, lehen ere esan dugu, eta gauzak gaizki egiten direnean ondo egindakoan baino gehiago ikasten dira, ondo egindakoan askotan loreak eta goraipamena jaso eta bat gozo egoten da, baina kritika jasotakoan uste dut gero nolabait ere segurtasun neurriak eta erabakiak zorroztu egiten direla. Lehen egunean, Fran Schleck. Eta Eta Mollema. Fran Schleck eta Mollema. Fran Schleck erori egin da. Mollema erori da. Beste behin Fran Schleck erori egin da. Eta Mollema ere bai, Mollema ere bai. Bai. Hor da, urratuta Fränk Schleckekin batera. Fränk Schleckekin batera hor da. Mollema nagusiko gizona da. Atzo bigarren izan zen Arraten, Mollema 10 segundora dago. Pena. Mollema abiatu da. Pena eta kaltea latza, taldearentzat. Kaltea latza, Mollema kolpe handia hartu du gainera. Eta Fran Schleck. Frank. Pena ematen du esatea, baina txirrindulari hau teknikoki oso baldarra da. Gelditu egin da Fränk Schleck, bizikleta hartu du eskuan. Fran Schleck Euskal Herriko itzulian ere erori eta erretiratutakoa da. Gogoan daukat oraindik. Osaiaga. Gaina, ez dakit Aitor Osa ere esaten zen tartean, Otzaurtetik behera, joan zen hankaz gora Fran Schleck. Leku askotan erortzen da, leku Eta beste Aitor Osa erori zen, eta gero eskumuturra minduta ibili zen Aitor Osa. Lerina bidean izan liteke, Samuelek irabazi zuen egunean. Seguruenik Ala Dianan, bietako batean zen. Baina Fran Schleck zen tartean. Bai, askotan erortzen da, eta hori ja ez da bihurgunearen edo egoeraren Ez da zortea. Ez da zortea, hori ez da zortea. Hori ez da zortea. Askotan zorte kontuak eta aipatzen dira eta batzutan hala gertatzen da, baina gizon bat hainbeste aldiz erortzen denean uste dut hor autokritika zorrotza egin eta berak ere konponbide bat eman behar ziola goitik behera dituen gabezi horiei. Ez da normala hainbeste aldiz gizon bera erortzea. Talde handia eguneko ihesaldian. Sailkapen nagusirako halako garrantzirik ez du ihesaldiak. Bestalde talde handiarena itzuli gehiagotan ere gertatzen da, batez ere Paris-Nizan. Azken aurreko eta azkeneko etapetan gehienetan antzeko taldeak izaten dira, alegia kopuru handiko taldeak izaten dira lasterketa buruan. Ia sailkapen nagusia dezente zehaztuta azaltzen denean, jendeak mugitzeko aukera gehiago izaten du. Itxura hau izaten du lasterketak itzuli handietako hirugarren asteko etapa erabakigarriak ez direnetan. Astebetean harritzekoagoa da hain talde handiak Paris-Niza salbuespen hartuta. Bestetan itzuli handietan bai, itzuli handietan behin sailkapen nagusia erabakita dagoenean eta azkeneko bi edo hiru etapa garrantzitsuren faltan, ihesaldientzako egunak izaten dira eta jende asko saiatzen da gainera horrelakoetan. Eta haren itxura hartzen diot, eta harritu naiz hori astebeteko itzuli batean gertatzea, ez baita oso ohikoa kopuruz hain ugariak diren taldek ihes egitea. Eta Arama dela uste dut berriro hemen saiatzen. Eta hemen berriketak amaitu dira, 2 minutuko langa hori botatzen baldin badute, hauen aukerak ere, ja pixkanaka pikutara joan daitezke, beraz, 2 minutu beharko zituzten, Aiako lehendabiziko itzulia egin da seguraski. Orio. Beraz, laster dira berriz ere Aiako bidean, hori bai, orain Aiara, aldapa gogorra igota ailegatuko dira. Orio, arraunlari herria, Orio, itzuliko herria da baita ere azken urteotan behin baino gehiagotan izan da Orion, Euskal Herriko itzulia. Hor da Mollema, kotxe artean, tropelarekin bat egin nahian. Eroriko izan du Mollemak eta hor da, kotxe artean, tropeleko isatsarekin bat egin nahian. Bauke Mollema, Trekeko gizona, sailkapen nagusian 10 segundora ageri den gizona, erori eta kolpe handia hartuta orain pelotoia inguratzen. Oriotarrak ez al dira aurten 50. urteurrena ospatzen ari. Elkartea. Elkartea. Arraun elkartea. Ostean. Hor ikusi dugu gainera Orio Arraun elkartearen entrenamentu gunea, hor elkartzen dira. Ero ibaian entrenamentuak eta egiteko. Hor Mollema. Oriora bidean hauek. Bob Jungels aurrean duela. Eta orain Markin hitz egin dugu irteeran eta esan digu gidari lanak egin behar zizkiola Mollemari, inguru hauek ondo ezagutzen dituela eta Mollema ondo dagoenez, bera ere hainbestean dabilela, aspaldian ez bezala itzulian, gustora dabilela, eta egin behar horixe zeukala, gaur ondo kokatuta eramatea eta Mollemari esatea, ondorengo kilometroetan eta ze izango duten. Eta hori garrantzitsua da, beti esaten dugu, esfortzuak ondo neurtu behar direnean, eta inoiz ez da izaten soberarik, hemen oso gutxiren baitan dago garaipena edo ohorezko postu bat, eta gutxi hori ingurua ezagutzeak ere erabaki lezake edo lagundu lezake. Begira, hemen orain hasi da jende gehiago. Zergatik hasi da? Diferentzia asko murriztu dutelako eta beraien aukerak, garaipena lortzeko aukerak gero eta mugatuagoak direlako. Baina berriro diot, uste dut berandu xamar espabilatu direla hauek ere, berandu xamar hasi direla lanean fundamentuz. Oraindik airean dagoela ematen du, zeren Katusha taldeko gizon hauek ere ezingo dute luzaroan erritmo horretan jarraitu, eta aurrean dauden gizon on horiek beraien mailarik onena ematen dutenean behar bada oraindik puska batean buruan jarraitzeko modurik egin dezakete. Bauke Mollema. Oriotik barrena, Orion 6 aldiz izan da itzulia, orain hurrena 2010ean izan zen. Joaquin Rodríguezek irabazi zuen etapa. Eta Hornerrek itzulia. Autoaren babesean, Jungels gaztearen gurpilean Bauke Mollema. Itzulian podiuma egindako gizona da Bauke Mollema. Baina amaitu zen, itzulian izan zen hirugarren postuan. Hor halako elkartasun bat izaten dute aurkarien taldetako zuzendariek ere ikusi dugu hor Jose Luis Arrieta nola, Jose Luis Arrieta edo Movistarkoa behintzat, babesa ematen ari zaion Mollemari, nahiz eta aurkari izan, hainbeste gizalege izaten da horrelako egoeretan. Bai, bai, ez dakite eurek ere edozein unetan gerta litezkeela egoera horretan. Beste 2 minututan finkatu da diferentzia, Fermin? Aurren ere espabilatu dira, espabilatu dira. Mollema oraintxe sartuko da tropelean, Aurki. Berotu handia hartuta hori bai. Astana taldean Fermin ikusten da argi eta garbi, beraien gaurko gizona Mikel Landa dela. Ainolik lan egin du, zenbait unetan Taramaek ere bai, indarra gordetzen, Mikel Landa ari da. Eta hemen esan Sorensen. Jacobs esku bi daramatza Sorensen eta Pires. Atzean Katusha. Andatzarraten hartu du pelotoi burua Katushak, Katusha segitzen du. Orain tartetxo bat ordekan, eta ea, aurreneko igoera horrek. Ze eskaintzen duen, ze uzten duen Trailek, honenbestez berea du, mendiko maillota. Tarteko helmugetakoa ere, ziurtatzeko moduan da, nik uste dut matematikoki ia berea dela. Gaurko tarteko helmugak, helmugarako 21era, helmugarako 8ra bestea. Orain hartu aldia. Hau dena Mollemaren zain. Fellinirekin batera. Eta Bob Jungelsek aurrera darama Bauke Mollema. Zerrek oso lasterketan sartua, Osadiaga. Eta une batzuetan ardurak ere hartu dituzte itzuli honetan. Zenbait unetan buruan ere ikusi ditugu aurreko egunetan. 2 minutu. Hortxe finkatu da, hortxe finkatu da. Aurrekoak ere jende gehiago erreleboetan sartu denean begira, nola multzo handia da, eta multzo horretan badago pelotoiari enbidoa erantzuteko modua behintzat. Orain 2 minutu nahikoa izango dira. Hauek jarrera aldatu dute, bai, orain Bai, nabarmen. beste era batera ari dira pasatzen. Pentsa Noli zenbat denboran ibili den inoren laguntzarik jaso gabe. Nahiz eta oraintxe ere Astanakoa erreleboa eskatzen ari den Fraile eta bera ari dira pasatzen, Tinkoff Saxo ere bai, hor asko eta asko gurpilean doaz, esaterako Gallopin eta Tim Wellens ez dira pasa, Mikel Landa bera. ere ez da pasa, Toni Martin ere ez. Amets ere gutxi. Eta normala da, hainbeste joan da, hainbeste jende joan da eta ordezkari bat baino gehiago eraman da, normala da, ordezkari bat gordean izatea. Horregatik sartzen dira gainera ordezkari bat baino gehiago, ahal dela, talde buru edo buru xamar izan daitekeen batek laguntzaileak behar ditu, bere aukerak ez amaiera aldea baino lehenago erretzeko. Lagunduta egiteko azken etapa hau baita jaun andreok, bihar bakarkako erlojupekoa dute Aian. Bihar norberak atera beharko ditu beltzetik babak. Gaurkoa da honen bestez taktikoki antolatzeko azken aukera. Batetik hemen etapa garaipena ari dira jokatzen. Hauek ez daukate sailkapen nagusian aparteko helbururik. Sailkapen nagusia hemen dago, multzo honetan. Eta pelotoia diferentziek horren beste laburtuta gero esan daiteke elastiko horiaren jokoa ere hortxe dagoela. Beraz, etapa garaipenerako askatasuna izan zezaketen aurrekoek, baina ikusten denez, behin atzekoak hain amorrazita dabiltzanean dena nahi izaten dute. Etapa garaipena eta sailkapen nagusia erabakitzea. Eta hemen uste dut, Fermin, uste dut, Omar Fraile ez dela gai izango, hemen agerreko aldapa zahar honetan Aiara bidean aurrean eusteko, baina uste dut zintzo ari dela jokatzen, berari nolabait ihesaldien sartu eta mendatetan protagonista izaten utzi diote, eta orain esker onez ari dela gurdi horretatik tiraka, nahiz eta jakin seguraski bere protagonismoa berehala amaituko dela. Beraz zintzo jokatzen Caja Rural taldeko bi txirrindulariak. Orain Amets Txurruka eta orain arte erreleboetan Omar Fraile. Hor tarteko helmuga jokoan, epa, epa. Horixe behar dugu. Tim Wellens uste dut pasa dela aurrena. Amets, hor dator Amets. Eta zurra egin du orain. Sorensen ere bai. Hemen orain hasiko dira sakabanaketak? Hemen gauza serio jartzen hasi dira. Han Taaramae dator atzeraxeago. Cofidiseko Molard, Sorensenen gurpilean, hemen errepikatuta. Bai, ia trabatu dira, ia trabatu dira, eta eskerrak. Amets Txurrukak pedalei eragiteari utzi eta orekari eutsi dion. Denak elkarrekin berriro. Tinkoffek ere Chris Anker Sorensenekin dauka itxaropena. Hor orain burura pasa da bera, lehen Bruno Pires Portugaldar aritu da lanean tiraka, beraz Chris Sorensen eskalatzaileagoa da eta harekin du itxaropena. Pelotoien atzean orain Movistarrekoak ageri dira. Kokapen ona ziurtatzeko, kokapena oso garrantzitsua baita hemen, eta liderrek buru-buruan sartu behar dute, bestela gero arazoa dituzte aurrera egiteko. Movistarrekoak ari dira orain aurrera egiten. Andatatik barrena aldapa gora hastear. Etapako aldaparik handien hau da. Bi aldiz igo beharrekoa. Eta hemen helmugan kolonbiarrak ere agertu dira, beraien bandera eta guzti. Atzo esan genuen kolonbiarrak protagonista izaten ari direla eta tropelako kideek esanda dakigu, bi kolonbiar, bi kazetari kolonbiar ere lasterketa zuzen zuzenean jarraitzen ari direla kolonbiarren berri beraien herrialdean emateko. Han Igor Anton ere ageri da Fermin, atzeraxeago. Eta Toni Martin ere bai. Hiru beharko du borrokan aurkako txapel ona. Intenta hacer la europea también en este caso. Panama hemen. Panama urteko itzulia sekulako erakustaldia eman da irabazitako estoniarrak. Gaztetan sekulakoak egitekoa zen, ez ditu iragarpenak bete, baina egun hauek, edo egun harrapatzen dutenean hauek badakite lan oso txukuna egiten. Honek ere gorabehera handiak izan ditu bere kirol bizitzan. Ari da luzatzen, ari da uzten. Amets Txurruka hirugarren. Luze, luze, Etixekoa. De la Cruz, Toni Martin, pikin bat atzerago, banako lerroan ari da jartzen oraintxe taldea. Aldaparen lehendabiziko zailtasuna hortxe dago, baserri hori bitartean ezkerrera giratzen dutenean eta hor arku hori pasa bezain pronto hortxe dago lehendabiziko zailtasuna. Baina txikia, gero agerre baserritik gora topatuko dutenarekin. Hasi dira okertzen, hasi dira okertzen. Indarka igo beharreko aldapa baita hau. Oso kadentzia baxuarekin, 21%eko penditza dago hor, eta handiagoa topatuko dute gero. Beraz, neurtu indarra mutilak. 7-8 gizon ondoren, Taaramaeren atzetik. 27 urteko estoniarra Rein Taaramae. Espainiako bueltan etapa irabazitakoa da Rein Taaramae. Aurten Murtziako buelta irabazi du iaz, bi garaipenekin itxi zuen denboraldia Taaramaek. Hemen, talde nagusia, pelotoia hemen. Hauek kokapen ona behin hartuta, ja seguraski orain lasaiago, erritmoan lasaiago. Eta begira zer gertatu zaien Katushakoei. Bi gizon erre dituzte ordekan, baina orain falta aldapa gorarako. Horregatik diferentzia laburtzea kasu hauetan ez da hain erraza izaten. Ordekan lan egin duenak gero mendatetan ezin baitu, tiraka aritu. Ametsek egin du pikin bat atzera. Orain atseden gune bat dute, eta Eta gero gogorrena. berriro gogortzen hasiko zaie pixkena pixkena eta Agerre baserrira. Ailegatzen direnean sekulako zuzengunea, batzuentzat infernura, beste batzuentzat zerurako bidea topatuko dute. Han eskuinetara dagoen baserri handi hura da Agerre. Hortxe pare horretan hasten da, zuzengune motz, baina ezin pikoagoa. Taaramae lasterketa buruan Espainiako txapelketa behin baino gehiagotan irabazitako mutila. Bai, iraupen luzekoan ala erlojupekoetan tituloa askotan irabazi izan du. Iaz arnasbideetako arazoekin ibili zen. Grabaketa bat egin zioten, hori zela eta laringean. Hortxe, oraintxe hasiko da Rein Taaramae aldaparik latzenean, begira horko zuzengunea. Eta begira jendea, zeinen ondo egongo den errepide bazterrean, antolakuntzak behar bezalako neurriak hartuta hesitu eta soka ere bota dute, eta uste dut txirrindulariek gaur lekua behintzat izango dutela aldapa zahar hori behar bezala ateratzeko. Begira nola gelditu den Rein Taaramae. Aldapa ateratzen da, aldapa ateratzen da Taaramae. Hor sekulako aldapa dago. Begira, begira. Eta begira, txirrindulariek lekua daukate kasu honetan. Hau da, horrelako aldapetan, gutxienez antolatzaile guztiek hartu beharko luketen eredua. Kasu honetan lan bikaina egin dute antolatzaileek. Aurreneko egunean kritikak eman genizkien, egurra eman genien, akatsa handia egin zutelako, baina gaur goraipamenak merezi dituzte. Igoera garbi eta zalea gertu. Behar bezalaxe. Igoera garbi. Taaramae, Taaramaek. Kalterik ez du egin. Taramak. Begira Toni Martin, begira nola datorren Toni Martin hirugarren postuan, eta baita Mikel Landa ere. Arredondo ondoren. Galopan da Wellens ere bai, Arredondo, hemen Tom Danielson, Xlaster ere bai, atzeraxeago hortxe. Molard ere bai, Taaramae oraindik aldapa bukatu gabe, laster da gainean Taaramae. Lotoko gizonak galopan eta Wellens, hemen Taaramae, hemen izango dute helmuga bigarren pasaeran. Hor da Rein Taaramae. Eta ja, taldetxoan zer den, Osariaga. Ea talde nagusian, lehian nagusia dutenen artean ezer den. Hauek atzean gelditutakoak. Bai, hauek ihesaldikoak dira. Bera, Impey hor, Dennis. Anker Sorensen bera ere larri. Hor da Reichenbach, Bono, pixka bat atzerago Conti, Hor Visconti. Igor Anton ere gogoratu. Aurreko taldean. Hemen Kwiatkowski, Kwiatkowski aurreratu da Fermin. Eta hor atzean liderrak Beñat Intxausti, Nairo Quintana, Ion Izagirre, Henao, Purito Rodríguez. Scarponi ere bai, lasai antzean hauek denak. Lasai antzean oraindik. Zakarin ere bai. Simon Yates ere bai. Peter Weening, Peter Weening. Luis Leon Sánchez, Rui Costa atzeraxeago, eta zertxobait aurreratuta Kwiatkowski iruditu zait. Samuel Sánchez ere hor da, Sherpa, Siuchu. Orain ikusi behar da pelotoi horretan lanerako zein dauden. Begira Kwiatkowski, Kwiatkowski ari da jotzen. Kwiatkowski ihes egin nahi du. Metro batzuk hartu ditu Michal Kwiatkowskik. Piresekin. Beñat Intxausti. Jarraian Purito, Nairo, Scarponi, Zakarin, Henao, Nieve. Mikel Nieve. Dani Moreno. Eta begira gaur, aldapa handia, baina txirrindulari guztiek ez dute arazorik, jendearekiko behintzat, aldapa ondo ateratzeko. Horrela behar zuen Lantiguak eta horrela behar dute antolatzaileek aldapa motz pikoak sartu nahi dituzten kasu guztietan. Beñat Intxausti taldeburu jarrita. Talde handi samarra. Ez dago hausturarik. Mollema, Fermin. Aimar hor. Kirienka. Hor atzean dabilenak, Txeni Elizon, igotzailea. Gorka Izagirre dator hor. Simon Gerransen atzetik. Castroviejo atzerago. Eta hau beste behin igo behar dute. Eta hau igo aurretik, hain gogorra ez, baina oso pikoa den beste gain bat. Errotatik gora dagoen gaina. Rein Taaramae lasterketa buruari eutsiz, oso metro gutxirekin atera du aldapa, baina momentuz aldeari eutsi egiten dio. Honen mesedea Fermin Mikel Landak izango du. Atzean taldetxo bat sortzen baldin bada Mikel Landa lasai joan daiteke, aurrean Rein Taaramae taldekidea duelako. Beraz, Astana taldearen mugimendu honek Mikel Landari mesede egiten dio. Mikel Landa baldin bada gizonik indartsuena, oso ondo egindako mugimendua eta oso ondo jokatu dute murgiarraren aukera. Aurten agerraldi gutxi izan du orain arte, Rein Taaramaek Murtzian agerraldi gogoangarria izan zuen, irabazi egin baitzuen gero. Eta bigarrena Algarben. Algarben bigarren bukatu zuen, 18 segundora Montshiqueko helmugan Geraint Thomasek menderatu zuen. Azken mendatean biek egin zuten aurrera eta Britaniarrak menderatu zuen estoniarra. Itzuliko honen bestez denboraldiko hirugarrena du, hirugarren agerraldia Rein Taaramaek. Espainiako Bueltan etapa irabazitakoa da, igotzaile ona, gora behera handiak izan dituena ordea, lehen esan dugu. Oraindik adinez sasoiko mutila da, 27 urte ditu. iparraldekoa, bai, besteak ere hemen dira. Hor Danielson. Eta hemen Mikel. Mikel Landa. Hemen Mikel Landa. Eta hor aurretik Wellens eta galopan. Aurrera gogoratu, Astanako Rein Taaramae. Taaramae harrapatu dute inondik ere, Fermin. Beraz, bi Astana, bi Lotto Soudal eta Cannondale Garmin. Cannondale Garmin ere birekin izan da. Danielson eta atzerago Slagter du Cannondale Garminek. Hori da, Taaramae harrapatu, orain bai Mikelek orain lan egin behar dauka. Taaramae ez dago aurrean, beraz, besteen baldintza berdinetan dago, eta ez dauka aitzakiarik indarra gordetzeko lan egin beharra dauka. Tartetxoan, ekipo liderra. Eta hor Kwiatkowski doa, eh? Hor Kwiatkowski doa, bai jauna. Kwiatkowski. Maillot zuriarekin, Michal Kwiatkowski. Ihesaldiko batzuk harrapatu ditu dagoeneko, De la Cruz hor dauka eta De la Cruz ari da orain lanean jo ta su. Toni Martin aurrean segu izango du. Amets ere falta da. Besteak beste, gehiago ere falta dira. Michal Kwiatkowski. Atzo segundo batzuk galdu zituen Michal Kwiatkowski. 30 segunduko atzerapenarekin dago. Eta Mikel Kwiatkowski luzetik ari da jotzen. Bestela 30 segunduko arazo ez baitago motzean konpontzerik. Eta horren bestez munduko txapelduna beti izan da gizon oso ausarta eta gaur ere ausardi hori erakusteaz gain, pedal kolpea erakusten ari da Michal Kwiatkowski. Tim Wellens, Astanako biak, Taaramae eta Landa, Astanak hiru izan ditu. Añoli erre du Astanak. Danielson, Cannondale Garminekoa. Eta galopan Donostiako klasikoa irabaztako frantziarra. Lanerako oso boskote ona. Bi taldeek bi ordezkari dituzte, beraz lanerako arrazoi guztia dituzte eta Tom Danielson gutxixiago da, baina gizon borondatetsua da. Eta eskalatzaile ona izateak berari ere uste dut itxaropen Bai, honek pizti bat pizten diola. Honek ordea atzean Slagter du. Bueno, Slagter zuen. Orain ez dakigu non izango den Slagter. Gertu izango duen, ala ia aukerarik gabe izango duen. Horrek gertu baldin badu, ez da pasako. Eta behin Slagter bat egindakoan orduan beste laguntza gehiago izango lukete ihesaldikoek. Eta hemen dago, ustekabekoa hemen dago. Kwiatkowski. Munduko txapelduna. Eta horrek ekarriko du Fermin, pelotoian ere jendea espabilatzea. Pelotoiak orain ihesaldiarekikoak behar bada lasai hartu ditzazke, baina Kwiatkowski hor tartean dela kontutan hartuta, orain Movistarrek eta orain itzulia irabazi nahi duten Skykoek eta lanean Hau hirugarrena da, Usabiaga, hirugarren taldea da. Kwiatkowski aurreko multzoan da. Bigarren taldetxo batean da Michal Kwiatkowski. Hau da Kwiatkowskiren taldea. Ez hau ere, ez hemendik ere aurrera egin du Kwiatkowskik. Hemendik ere aurrera egin du. Begira, han aurrean doa Kwiatkowski, han aurrean doa Kwiatkowski. Toni Martin hor. Betancur, ez, hau de la Cruz. De la Cruz, de la Cruz. De la Cruz da. Bakar bakarrik Kwiatkowski. Hori da ausardia, hori da joa. Teknikoki oso ona da. Oso ondo jaisten den gizona da munduko txapelduna. Eta hor dauka Toni Martin zain. Hor dauka, banengoen bat Toni Martin. Hor dauka Toni Martin zain. Erne mugimendu hau garrantzitsua izan daiteke eta begira nor duen orain erlojuaren kontrako saioan hiru aldiz munduko txapeldun izan duen gizona dauka egungo munduko txapeldunak bere alde lan egiteko. Ez, bigarren bukatu zuen itzulia Michal Kwiatkowski. Hau da Arbeleko mugimendua, Usabiaga. Bai, jauna, Hau da bai, jokaldia, jauna. ondo, bueno, atera ez dakigu nola aterako den. Ondo bideratzea. Hori da. Eta hori txalotzekoa da. Emaitza ona edo txarra izan, hau txalotzekoa dela uste dut. 30 segunduko atzerapenarekin ezin zuen azken aldaparen zain egon. Ikusita gainera Euskal Herriko honetan, itzuli honetan ikusi duguna. Bere aurkariak bera baino gehiago direla malda motz hauetan. Horregatik, motzean lort Luzerik izan ez duena, urrutitik jota talde estrategia burututa lortzeko ahalegin egiten ari da Etixx, txapela kentzeko jokabidea. Lasterketa buru Anton Danielson, Mikel Landa, Taaramae, Tim Wellens eta Tony Gallopin. Eta ondoren Michal Kwiatkowski, Tony Martin taldekidearekin, Michal Kwiatkowski aurten garaipen bakarrarekin da Paris-Nizako aitzin etapa irabazita da aurten, Paris-Nizan azken sailkapenean bigarren izan zen. Podiuma beste lasterketa batean ere zapalduta da aurten, Algarben, Portugalen. Hau hirugarren taldea. Eta atzean Kwiatkowskik aurrera jo duela ikusita, ez da orain giro izango. Orain bai Mugitu beharra daukate, Fermin, mugitu beharra daukate. Batzuk bezala, besteek. Bai Skyk, bai Movistarrek eta bai Katuxak. Hiru talde horiek lan egin behar dute. Kwiatkowski beraientzat mehatxu garrantzitsua delako egoera honetan. Egia da, diferentzia erraz jango diotela azken igoeran, Kwiatkowski orain izugarrizko ahalegina egiten ari da eta orain utziko dituen indarrak gero beharko ditu agerreko aldapa zahar horretan, eta hor diferentzia erraz jango dute teorian Henaok, Purito Rodriguezek eta Nairo Quintanak, bereziki Henaok eta Puritok uste dut, baina Kwiatkowski mehatxua da une honetan. Oriorako bidean Kwiatkowski hortxe, bihurgunea eskuiruntz hartuta. Hauek Orion, alde handi xamarra dago oraindik, eh? Alde handia dago oraindik lasterketa burua eta Mikel Kwiatkowskiren artean. Eta lasterketa buruan Mikel Landa hartu dute eskubirako bidea. Lehen baino 200 bat metro lehenago, orain Errota altxerriko norabide horretan dira eta hor hasiko da aldapa. Aldapa Handia. Errepide estuan eta tentea. Aldapa handia. 2010garren urtean Chris Hornerrek erlojuaren kontrako saioaz gain Euskal Herriko itzulia irabazi zuenean igo zuten kronoegoerako aldapa da hori. Une batean gainera zorua zakar samarra dago, porlanbidea bezala, gero errepidea hobe berrituta dago. Eta igoerak esan genezake bi zati dituela. Lehendabizikoa gogorra atsedenalditxo bat eta bigarrengoa berriro gogorra. Eta gero ia aiako gain honetara, ia helmugako gunera ailegatuko dira, baina helmugara ez, kontrako norabidea berriro andatzara jaitsi eta han hartuko dute agerreko aldapa zaharrerako bidea. Hemen Perotto ja sailkapen nagusian ondoen kokatuta dauden gizonen taldea. Eta hau da lasterketa burua. Eta lasterketa buruan atzo eguneko ihesaldian ibili zen Tom Danielson. Eta bestea Tony Martin bere taldeburuarekin, Kwiatkowskirekin atzetik. Hemen Kwiatkowski, Errotako bidegurutzean. Eta inguru hori Mikel Landak ondo ezagutzen du, Fermin. Aurreko astean hor izan zen azken kilometro hauek ikuskatzen izan zen Mikel Landa Astana taldeko murgiarra. Beraz, badaki ze arazo izango duen, ze oztopo jarriko dion ibilbideak aurrerantzean eta dituen indarrak nola neurtu behar dituen jakiteko oso garrantzitsua da aurreko astean egindako ikuskaritza lana. Etixx Quick Step bi lagunekin hemen, Tony Martinekin eta Kwiatkowskirekin, Valerio Conti dute gurpilean. Hor da liderra, hor dira Movistarrekoak, hor behar dute Katuxakoek. Katuxak uste dut inor askorik ez daukala lanerako, baina bai Movistarrek eta Skyk, beraz, haiei dagokie lan egitea. Hemen Landa atzean, Tom Danielson, hor da Gallopin, hemen Tim Wellens eta Rein Taaramae. Hasi dira aldapa igotzen. Azken aurreko igoera, minutu erdia pasatxo. Ez da diferentzia, ez da diferentzia. Ez da diferentzia Kwiatkowski indar asko xahutu duelako eta bigarrengo igoeran xahuketa hori ordaindu egingo du. Baina Kwiatkowskik hankaz gora jarri du Euskal Herriko itzuliko sailkapen nagusia. Ikuskizuna ematen ari da. Goi mailako txirrindularitza eskaintzen Etixx taldea egin duen estrategia bikainaren bitartez. Zuzendariarekin kontutan ikusi dugunean, esan dugu, zertan ari ote da, hainbeste denboran egoera argitu ezin da edo, ari zen zerbaitetan. Michal Kwiatkowski orain ikusi dugu. Andazarraten gora izan da hori. Ari zen antolatzen Michal Kwiatkowski. Hor duzue egungo munduko txapelduna, junior mailan ere munduko txapeldun izana, eta lanean ari zaiona, aurkezpenik behar ez duena, erlojuaren kontra munduko txapeldun askotan izandakoa, Hortxe hasi da aldapa. Sartzear. Harrapatu ditu beste gizon batzuk ere, eta hurrena harrapatzen dituenak ja lasterketa burukoak dira. Harrapatzen baditu noski. Tartean beste talde Tartean beste talde baten. Orain arte ikusi ez duguna. 37 segundoko errenta dauka Kwiatkowskik maillot horiarekiko. Maillot horia talde honetan doa. Eta hauek oraintxe aldapan gora. Rein Taaramae lan handia ari da egiten. Sekulakoa, bikaina. Ea Landak asmatzen duen lana borobiltzen. Hementxe ari da sartzen Kwiatkowski, talde honetan ari da sartzen Kwiatkowski. Hor datoz beste beste, Molard, Slagter, eta hau da lasterketa burua. Hau pelotoia, Movistarkoak, Skykoak, David López lanean. Eta Zakarin gurpilean. Gero Ion Izagirre. Gero Simon Yates, Henao, Joaquim Rodríguez. Sailkapen nagusiko hirurak hurrenez hurren. Nieve ere hor da. Bai jauna, Mikel Nieve bikain gaur. Ion Izagirre euskaldunik onena sailkapen nagusian Henaoren aurrean jarrita. Bikain Eta Jon. sailkapen nagusiko aurreneko hirurak ordena horretan txe. Eta baita gero Scarponi ere, Van Garderen pasada hor. Samuel ere bai, Atapuma ere bai. Hor Pello Bilbao, Caja Ruralkoa. Felline atzean duela. Burua. Lasterketa burua. Eguna du, Fermin, eguna du Rein Taaramaek. Bere gurpilean Tim Wellens, hirugarren Gallopin, Danielson eta atzean, indarrak gordez, zur jokatuz, Mikel Landa. Hemen bigarren taldea, talde honetan sartu da Michal Kwiatkowski. Hortxe, hortxe darama eskuinetik. Toni Martínez. Toni Martinen gurpilean, munduko txapelduna. Toni Martin, Usabiaga iaz Frantziako Tourran ikusi duenen modu honetan. Toni Martinek hartu Kwiatkowski gurpilean, eta gero ez zuen ezertarako balio izan Martinek egindako lan guztia, baina modu honetan kilometroak egin zituzten iaz Tourreko etapa batean. Fermin, eta hau ikusita pentsa Toni Martinek berak ze lan egin zezakeen gaur bere buruaren alde saiatu izan balitz ere? Begira ze lan egiten ari den, begira nola pelotoitik alden zen eta lasterketa burura gerturatzen ari den. Hori bai alde handia da? Alegia, nola igotzen duen Toni Martinek esan nahi duzu. Bai. Ze gaitasun duen. gora eta igoko ez daba Toni Martin, askoz ere mendate piko hauetan bere pisu astuna kalte gehiago egiten dion lekuan ere horrela ibiltzen baldin bada, ibiliko ez daba Toni Martin. Minutu erdiko errentarekin, gogoratu 30 segundora dagoela Kwiatkowski sailkapen nagusian. Beraz, ia Fermin oraindik, ia lasterketa burutik pelotoira, ia 2 minutu egongo lirateke? Minutu eta 50en bat segundu, erne garaipena aurrean egon daiteke eta Mikel Landak aukera izan lezake eta. Mikel Landak profesionaletan Errioxan ez, Burgosko itzulian. Bado Mikel Landa. Etapa irabazi zuen Laguna Negran. Mikel Landa erritmoa bizitzen, Tom Danielson bere gurpilaren bila. Mikel Landa atzo sailkapen nagusian aukerarik gabe geratu zen eta hara atzoko galerak ze ekarri dion Murgiakoari. Lehen sailkapen nagusiari lotuta zegoen, orain askatasun eman dio horrek mugimenduetarako. Pelotoi asko ari zaio gerturatzen Mikael Kwiatkowskiri. Toni Martin eta jarraitzen labur laburrarekin. Jarraitzen komeria ditu Fermin. Slagter. Hor Xerel, hor dira Molard, hor da Cofidiseko Bagot ere. Eta hemen pelota hartuko da. Tim Wellens, Mikel Landa eta Danielson. Hortxe dago aldaparik handiena. Errotako igoeran aldaparik handiena hortxe dago. Pare horretan. Hortxe dira gizonik indartsuenak. Eta oraindik kilometro bat, falta zaie, kilometro bat gutxi gorabehera aurrekoei. Ja, gogorrena pasa dute, baina goronzko joerarekin jarraituko du mendateak. Mendate pankarta harrapatzeko oraindik kilometro bat geratzen zaie. Taaramae sartu da berriro, galopen gelditu da jokoz kanpo. Eta Danielson, Usabiaga, bigarren egunez jarraian lasterketa buruan. Atzo Toni Martinekin asko iraun zuen. Kataluniako voltan ibili zela. 3 egun alde egin da, bata bestearen atzetik gainera. Atseden egunik gabe tartean. Goi mailako txirrindularitza ikusten ari gara, Fermin. Ihesaldi eta estrategia bikainen ondorioz. Goi mailako txirrindularitza ikusten da bai bihar erlojuaren kontrako saioa dagoela. Eta gaur dagoela. Apustu egiteko gaitasuna duenak apustu egin beharra gaur dagoela. Hau ikuskizuna. Euskal Herriko itzuliko etaparik onena ari gara bizitzen. Nere ustez behintzat. Kwiatkowskik hankaz gora jarri du, etapa garaipena aurrean sailkapen nagusiko gizonek ez, iheslariek gaur ausardia gehien erakutsi duten gizonek izan dezakete, eta sokatira horretan dago gaur ikuskizuna mendate motz eta piko hauetan gora. A ze lan egiten ari den Taaramae, a ze lan egiten ari den. Hemen Taaramae eta atzean Toni Martin. Eta Mikel. Hemen da Toni Martin. Iaz Tourrean esan dugu etapa batean antzera ibili zela Toni Martin, gaztea gurpilean hartuta eraman zuen kilometrotan, jendea lehertu eta hala ere segi egiten zuen Toni Inguruko baserri horietan Fermin izango da mando ahulagorik Toni Martin baino. Izango den bai. La Plancheko etapa izan zen, Tourreko 10. etapa. Gero Kwiatkowskik ez zuen eguna behar bezala bukatu. Pelotoian Dani Moreno eta Zakarin jarri dira orain buruan. Ja Mikel Landa, ja Mikel Landa. Hauei aiako gainera ateratzeko ez zaie askorik falta. Hemen Begira, begira ze pedal kolpe dakarren honek. Taldetxoa, Slagter dakar gurpilean. A ze lan egiten ari da Toni Martinena orain berritzen hasita, La Plancheko etapa hura bezperan Milusen irabazitako Toni Martin. Erakustaldia eman da. 50 bat kilometro bakarrik egin zituen. Ez, ez. Gaitasun ikeragarria dauka Toni Martinek. Pelotoiko harribitxietako bat da. Eta tarteka egiten ditu mendiko etapetan horrelako agerraldiak Toni Martinek. Ia Suitzako Tourra irabaztea izan zen Toni Martin, bigarren bukatu zen azken sailkapenean. Kwiatkowskiren ametsa hori bai itzaltzen ari da Fermin. Lehen 30 segunduko erreferentzia eman dute. 17ra jaitsi dute alde hori orain pelotoi buruan lanean ari den Dani Morinok eta Ilnur Zakarinek. Eta Landa lasterketa buruan, ia arabarrak eguna behar bezala amaitzen duen aspaldian Euskal Hemen egon daiteke izan Euskal Herriko itzulian. Minutu eta 12 segundu daude Kwiatkowskiren taldera. Eta beste hamabosten bat, minutu eta erdiko aldea oraindik. Onenekin Mikel Landa. Atzean, taldea garrapatu du begi bistan. Taldea garrapatu du begi bistan Kwiatkowski. Toni Martin, Michal Kwiatkowski eta Tom Slagter. Eta atzean taldea. Autoa geratu da. Auto neutroa. Berriro aurrera ari da egiten autoa. Hor bazterren batean geratu beharko du berriz ere. Gain gainean dira hauek, gain gainean dira, eta hasi dira jaisten, hasi dira Andazara jaisten, beraz gero, eskuinera hartuko dute eta agerreko aldapa zaharra. Azkeneko igoko dute Aiako malda zaharra. Fermin Erne, Mikel Landaren aukera izan daiteke eta. Mikel Landak lehen ere garaipen polita lortu zen aldapa gora, esan dugu, Burgosko itzulian, Laguna Negran, ustekabean. Erne. 4 minutuko aldearekin ihesaldikoek aukera izan zezaketela aipatu dugu. 31 lagun. Hala moduz moldatu diren arren, berandu baino lehen espabilatu dira eta Erne oraindik azken hitza esan gabe dago, baina Mikel Landak azken igoera txukun egiten badu, berak beste edonork adina aukera izan lezake gaur garaipen handia, bere kirol bizitzako handiena lortzeko. Azkenekoz, badakizu Xabier, azkenekoz, zein euskaldunek irabazi zuen etapa itzulian, David Herrero, hemendik gertu. Etisen estrategia goraipatu dugu, baina Astanarenak ere. Emaitza ona edo emanez, sekulako lan egin dute. Pentsa, zenbat lan egin duen Valerio Agnoli aldapa gora. Ihesaldiari hark eutsi dio batez ere. Gero jarraipena batez ere Rein Taramaek eman dio, ea Mikel Landak behar bezalako errematea jartzen dion sekulako lana Martinelliren Astana taldea egiten ari dena. Jon Izagirre, Quintana gurpilean duela, Joaquin Rodríguez. Eta Henao. Eta liderra maillot horia, eta Scarponi. Aurreneko laua, Fermin, aurreneko laua, sailkapen nagusiko aurreneko lauak elkarren segidan jarrita hor. Hauek hasi dira gora, Fermin. Hauxe da azkeneko aldapa. 50 segundo dauzkate. Danielson, Mikel Landa bere gurpilean. Hauek bera oraindik 50 segundu talde honekiko, Kwiatkowskirekiko, gehiago dago pelotoiarekiko beraz, eutsi Mikel. Talde honekiko minututik gorakoa oraindik. Beraz, aukera dauka Mikel Landa garaipena lortzeko. Danielson, Landa, Wellens, Eta hemen talde estrategia bai ez duela balio. Hemen norberak behar du aldapa Burgosen aldapa gora eta iaz ere Trentinon aldapa gora irabazi zuen. Errenta polita dauka. Errenta asmatu egin behar du eta ea. Oso gutxi lehiatuta da. Hemen Pixka Kwiatkowski Kwiatkowski badoa. aldapa gora. Edo nahi du. Badoa baino gehiago nahi du. Eta garaia etorri zaio, baina Toni Martinek jarraitzen du lanean. Beste behin txapela kentzeko moduko lana. Urrea balio du gizon honek. Berak irabazi eta besteri lagundu ez ezik, irabazi arazi egiten die. Slagter ere hor dator gurpilean, Cannondalekoa. Ea Mikel Landak asmatzen Hau pelotoia, eh? Hemen ere mugimenduak izango dira. Erne mugimenduak izango dira. Hor da Jon Izagirre, Quintana gurpilean duela, Joaquin Rodríguez, Henao, Zakarin, Scarponi. Van Garderen eskuinetik. Tejay Van Garderen estatu batuarra Puritoren parean jarri da. Hemen burua Danielson, Quintana gelditu egiten da, Fermin. Quintana gelditu egiten da. Quintanak ez du ekimenik hartu nahi. Taramai atzean gelditu da. Landa gurpilean, Landa gurpilean, Landa Zainketa lan egiten ari da. Monte Bondonen irabazi zuen Trentinoko Giroan. Zainketa lan egiten ari da Mikel Landa. Esperientzia handiarekin ari da jokatzen. Azken aldapan dago hemen, azken aldapan dago Fermin ordura arte. Ahalik eta indar gehien gorde behar da. Esan bezala aspaldian euskal garaipenik ez da izan Euskal Herriko itzulian. David Terrero izan zen azkena. Aurretik Iban Mayo. Hau da lasterketa burua eta buruan gaur euskaldun bat. Erne, erne, erne. Simon Yates. Orikako gaztea mugitu da. Erritmo aldaketa bizia egin du. Hemen lasterketa burua, hemen etapa, ikus Aurki sartuko dira azken aldapa gogorrean, eh? Aurki dira. Taramae hor dator, gerturatzen ari da Rein Taaramae une batez geratu egin da, baina han azaldu da berriz ere Estoniarra. Erne aurki mugimenduak izango dira eta aurrean. Joaquin Rodríguez hor. Beste norbait mugitu da. Espilak, Espilaken gurpilean. Eta Henao. Nairo, Nairo Quintana mugitu da Fermin. Aurrera Nairo, bai, eta Henao orain. Katushakoen atzean. Eta oraindik ez dira gogorrenean sartu. Eta hemen burua, Atzekoak. hemen etapa garaipena. Hemen erabaki behar dute eguna. Haze etapa amaiera, haze etapa ikusten ari garen, hau da hau. Goi mailako txirrindularitza. Zalerik gutiziatsuena ere asetzeko modukoa. Hor da liderra ailegatu da, Quintanak egin du erritmo aldaketa, Katushakoak Espilak eta Purito izan dira. Van Garderen sufritzen, Jon Izagirre ere sufritzen, Scarponi ere bai. Ja. Hor Simon Yates, Simon Yates dijoa gora. Ihesaldikoak biharrekoak ari da. Kwiatkowski hor. Michal Kwiatkowski. Slagterrek aurrera jo du. Kwiatkowski potx eginda gelditu da. Berriz ere lasterketa buruan gara, Erne, azkeneko aldapa, eh? behar dute. Fermin azkeneko aldapan sartuko dira eta. Eta Simon Yatesen mugimendua, Erne Simon Yates 10 segundura dago. 10 segundura dago Britaniarra. Hor Slagter izan dugu. Hor Katuxako bat orain aurreratu da, ja. Jon Izagirre, Jon Izagirre. Spilak. Hemen begira nolako markaketa dagoen atzean. Purito, Nairo, Pinot, Henao, Joaquín Rodríguez, Quintana, Thibaut. Henao, Scarponi. Pero Erne hemen, aldapa hemen dago eta etapa hemen dago Fermin. Etapa hemen dago. Tim Wellens, Tim Wellens, Mikel gainean, Tim Wellens aurrean, Mikel Landa bigarren postuan, Danielsonek ezin du. Mikel ondo doa, Mikel ondo doa, Mikel ondo doa. Zaio, Mikel Landa, Mikel Landa aurreneko postuan, Tim Wellens atzean uzten ari da, Arabarrak irabaziko du itzuliko bosgarren etapa. Astanako Mikel Landa etapa irabaztear ikus dezagun aspaldiko partez euskal garaipena izango dugu itzulian. Bere hirugarren garaipena lortzear Mikel Landa aurrenekoa Burgosko itzulian lortu zuen, bigarrena iaz Trentinon Monte Bondone ezagunean, eta gaur Aian Euskal Herriko azken aurreko etapa irabaztear Mikel Landa murgiarra, bigarren posturako Wellens, hirugarrenerako Tom Danielson. Ikaragarria egiten dago Sekulakoa. Mikel Landa. Bikaina. Hemen da Mikel Landa. Mendatea bukatuta, garaipenaz gozatzen hasteko moduan da. Atzo sailkapen nagusirako lehiatik kanpora geratu zen, hara hemen saria Mikel Landarentzat. Astana taldeak egindako estrategia bikaina borobilduko du Mikel Landak. World Tourreko aurreneko garaipena du bere kirol bizitzan Mikel Landak Euskal Herriko itzuliko bosgarren etapa. Txaloak Mikel Landarentzat, murgiarra nagusi, bigarren Wellens. Eta ea atzean zer gertatzen den orain azkeneko aldapa horretan. Ea favoritoen artean zer gertatzen den. Erne Henao hemen da. Henao, Purito Henao, gainean. Purito, Nairo atzean utzi dute. Henao eta Purito aurretik Simon Yates. Henao batera eta bestera, gainean dira. Ia batera, Nairo atzean, Nairo Nairo atzean. ezinean. Honenbestez Henao eta Purito denbora berean geratuko dira sailkapen nagusian eta segundo batzuk galduta geratuko zaigu Nairo Quintana. Simon Yates 10 segundora dago, Britaniarra. Galopen helmugan. Hemen dira, maillot horia eta sailkapen nagusiko bigarrena, biak elkarrekin. Etapa Mikel Landak irabazi du. Nagusian ez da aldaketarik izango. Simon Yates. Henao. Hauek 3-4 segundora. 46, ea orain zenbatera sartzen den Nairo Quintana. David López hor. Mollema atzean, Pero ere bai hor dator David Lópezen atzetik. Kwiatkowski, Quintana orain, Scarponi, Zakarin. Mollema. Van Garderen. Quintana larri, Xabier. Quintana larri, Quintana larri. Larri. Quintana larri, Henao eta Purito elkarrekin. Atapuma. Bene, poliki. Atapuma aurretik sartu dira Van Garderen, sartu da Samuel Sánchez. Kontua da Van Garderenek eta atzerapena izan dutela eta horren bestez. Bai, segundo batzuk Erlojuaren kontrako saioan espezialista hobeak dira, baina gaurko atzerapenarekin uste dut ja jokoz kanpo gelditu direla. Hor garaipena uste dut Henao berak esango nuke Fermin, garaipenerako pausotxoa eman duela Quintanari ere diferentzia aterata, baita Jon Izagirre eta TJ Van Gardereni ere. Igor Antón ere helmugara dator, eguneko ihesaldian ibili eta gero, postu polita izango du. Etapan Igor Antonek etapa Mikel Landarentzat izan da, aspaldiko partez, Usabiaga. Aspaldiko partez kontatu eta gozatu ahal izan dugu Eta aspaldiko partez ihesaldi batek estrategia ausartak saria eman du goi mailako txirrindularitza eskainita. Pello Bilbao. Pello. Oso goi mailako txirrindularitza. Pelotoiaren kontrolana ez da nahikoa izan. Ihesaldiko kide ausarten ametsa zapuzteko kasu honetan. Estrategia bikainak etapa hasieratik, estrategia bikaina azken kilometroetan Kwiatkowskik Etixx taldeak egin duena bera ere. Saiatu dira, ez zaie ondo atera, baina saiatu dira, ikuskizuna eman dute. Beste zer galdurik ez zaukan Kwiatkowskik motzean jota ez zuen emaitza hoberik lortuko. Beraz uste dut arazoari irtenbidea emateko ahalegin serioa egin duela Etiszek eta hori ere txalotzekoa da. Eta pentsa, Agnoli zenbat, orain Agnoliren lana datorkit gogora, Fermin. Taramaek ez etsitzearen oroitzapenak dauzkat. Eta gero Mikel Landak errematea jarri. Astanak eguna borobildu egin du. Bai jauna, txapela kentzekoa. Eta antolatzaileei txaloak, igoera hain gogorra eta hain konplikatua, hain garbi uzteagatik. Hau da eredua, txirrindularitzak behar duen eredua. Txirrindularitzak Hemen, Mikel. bere alderik txarrena astelehenean ezagutu zuen segurtasunari dagokionez, baina beste itzuliek eredu horretatik ere ikasi behar dute. 25 urte ditu Mikel Landak. Hirugarren garaipena izan du gaurkoa, orain arteko handiena. Gold Tourrean irabazi gabe zen, Gold Tourrean on eta etxean irabazi du, itzulian. Eta hiru garaipena, Usariaga aldapa gora. Burgosen, Trentinon iaz eta aurten itzulian. Eta seguru nago, Fermin, aurreko astean ibilbidea ikustera etortzeak asko lagundu diola indarrak orekatzeko garaian ere. Maixutasun handiarekin jokatu du. Hain gazte izateko odola hotz eduki du eta distantzia aproposa egokia aukeratu du Tim Wellens menderatzeko, eta Tim Wellens menderatzea ez da ahuntzaren gauerdiko eztula. Aurtengo neguan arazoak izan ditu, aurreneko kontzentrazioan gaixotuta etxera itzuli zen. Zitomegalovirus bat harrapatu zuen. Ondoren Kalpenen beste kontzentrazio bat egin zuen taldeak, baina ezin izan zuen han parte hartu. Ez zen osatu. Gutxi korrituta etorri da itzuli da. Atzo atzerapena izan zen Arraten, eta hara atzoko atzerapenaren ondoren gaur nola amaitu duen eguna Mikel Landak bi besoa jasota sartu da Aiako helmugan. 25 urteko arabarra. Orbearekin pasa zen profesionaletara. Gaur helmuga marrara heltzeko. Orbean 2 urte egin zituen. Ondoren Euskaltel Euskadin 3 urte eta hau bigarrena du Astanan. Eta amateurretan lortzeko garaipenak ere lasterketa gogorretan ditu Mikel Landak. Yates eta Henaoren artean, lehen 10 zeuden, 3 izan dira, beraz 7. Zazpira geratuko da Yates. Eta Quintana berriz, Henao eta Puritorengandik, ez dagon. Ahí estamos también con el dorsal 22 para el hasta hoy líder de la clasificación. Eta pelotoiarekiko ia minutu bateko aldea, eh? Mikel Landak eutsi egin dion minutu bati. 56 sartu dira, Henao eta Purito. En este caso para Bruno Fides. Ihes egindakoek ere gaur pelotoiak egiten dituela kalkuluak ondo, baina ihes egindakoek ere ondo egin dituzte gaur. Baieztatu behar sailkapen orokorrean diren aldaketak eta biharko favoritoen zerrenda horretan zein txirrindulari geratzen zaizkigun gaur Bauke Mollema eorikoa izan du. Hori zen, Nagusian, Erlojuaren aurka. Yates hirugarren, zazpira, hamabira Quintana. 12 segundora geratu da Nairo Quintana. Escarpon 22ra, Espilak ere 22ra, 28ra Zakarin, Euskaldunik onena Jon Izagirre, 36ra Van Garderen eta Thibaut Pinot. Atentos al hombre del Katusha y Movistar, los dos grandes corredores también contra el crono. Etapa ikusi dugu, Xabiaga. Van Garderen, a 36 también. Beste behin. Zoragarria izan da, gaurkoa benetan zoragarria izan da. Hace 3 egun daramatzagu. Nere ustez, etaparik onena gaurkoa izan da, ezaugarri asko izan dituelako, desberdinak izan dituelako, dena puri-purian egon delako, gori-gori egon da lasterketa, eta uste dut goi mailako benetan txirrindularitza eskaini dutela talde askok. Gaur ausardia ikusi dugu, kirol maila ikusi dugu, kalkulua ikusi ditugu, borondatea ikusi dugu elkarri laguntzeko, favoritoen arteko erasoa ikusi ditugu, uste dut ziklismoak bere handitasunean dituen ezaugarri guztiek bat egin dutela Aiarako bide honetan. Polita izan da bai. Polita izan zen Zumarragakoa, polita izan zen atzo Arratekoa, baina gaurkoa bikaina joan da. Henao eta Purito sailkapen nagusiko aurreneko biak elkarrekin sartu dira, gogoratu Quintana ibili dela gaur ere larri. Ez dago Quintana, ez dago. Puntutxoa falta zaio. Puntutxoa falta zaio. Puntutxoa edo puntu eta erdi. Puntutxoa falta eta hauen pare egongo litzateke eta erdi bat osatuta hauen gainetik normalen egon ohi den moduan. Beste euskaldun bat Euskal Herriko itzuliko palmareserako. Esan dugu David Herrero irabazi zen orain aurrena, 2008an irabazi zuen David Herrero. Gero David Herrero hemendik gertu istripu larria izan zuen, Orioko helmugan Eskuirako bihurgune batean. Ezkerra hautsi zuen. Cunego Cunego irabazi zuen. Bai. Urte hartan bertan. Urte hartan bertan. Bai, Vianan etapa irabazi zuen David Urte hartan bertan. Aurrez Iban Mayo izan genuen etapa irabazlea, Ibanek bat, ez? Iban Mayo. Hiru irabazi zituen, Legazpin amaitu zen aurreneko etapa, eta bueno, Hondarribian jokatu ziren biak. Goizeko saioa eta arratsaldeko erlojupekoa. Iban Mayoren aurretik, Aitor Rosa genuen, Altsasun etapa irabazita. Euskal Herriko itzulia irabazi zuen, Aitorrek urte hartan David Etxebarria berriz, Elgoibarren irabazi zituen urte hartan zen sektoreko biak, goizeko eta arratsaldekoa. Eta zerrenda horretara Mikel Landa pasa da gaur. Hor dugu Vasily Kirienka jaun andreok Lekunberrin etapa garaile Euskal Herriko itzulian, honek ere Italiako giroan eta itzuli handietan garaipenak lortu ditu. Mendiko mailotak izan horren izango da. Baita tarteko mugetakoa ere. Frailerentzat. Hor Amets bere ondoan. Eta minutu hauek ere, eh? Zergatik hauek, gogoratu, helmugaratuko direla. Eguneko ihesaldian gaur 31 lagun, 31 eta ihesaldia helmugaraino ekarri dute. Eta ihesaldian indartsuena Mikel Landa izan da. Gafar ere egia esan etapa egin du. Etapa egin du. Etisen estrategia deigarria izan da, Astanarena ere bai, beste neurri batean Caja Ruralena ez da gutxiago izan. Dituzten helburuetarako egin behar zuten guzti guztia ondo egin dute Eugenio Goikoetxearen mutilek. Bai, ikusi dugu, Jon Castroviejo, Gorka Izagirre. Atzerritarrak berriz ere esango dute, uste dut, hemen aurrenekoari dela hasi. Txalo egiten diote azkenekoari. Eta hala egin behar zaio, hala egin behar zaio. Murtziarra jaun andreok hemen da Julien Vermote, hemen da Lotto Jumbo taldeko Kevin de Berg. Hortxe dugu jaun andreok, Mario Costa, Fabrizio Ferrari, ahí está el aplauso para Omar Fraile también el maillot de la montaña encima. Vamos a confirmar las clasificaciones, vaya, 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 eta Honenbestez biharko erlojupekoa geratzen da, aurtengo ekitaldia bukatzeko. Para Rinaldo Nocentini, atentos a un triple vencedor, en vuelta allí. 18 kilometro pasatxoko saioa dute, bakarka egin beharrekoa. Gaurko ibilbidean egin duten zati bat, egin behar dute bihar, erlojuaren kontra. Erlojupeko saio gogorra. Oso gogorra. Itzulian egin duten hori errepikatu beharko dute bihar. Gurekin dugu, Aurrera, Alfonso. Jokin, garailea, gaurko garaile handia. Bueno, Mikel, zorionak handia egin duzu eta. Bai, eskerrik asko. Odol hotzarekin jokatu duzu hor, bukaeran, eh? Bai, pixka beldurra neukan, ez, Danielson beti egon da hor, gelditzeko zoria, baina ez zen gelditzen, ez, eta, bueno, esperientzia handiko korredorea da, eta, bueno, bera nuen, behin galopen atzean geldituta, bera nuen, kontrintante handiena, ez. Estrategikoki Astanak bikain jokatu du. Bai, primeran joan zaigu ez, ihesaldi handi horretan, hiru sartu gara, baina hori, lan egiteko ez du arazorik izan, kriston lana egin du, baita Tarama ere azkenean oso ondo, oso forte ibili da, eta ni bakarrik, errematatu behar izan dut, ez. Profesionaletan zure garaipenik handiena da, gainera zapore berezia dauka aurten neguan oso gaizki pasatu duzulako birusarekin da. Bai, hala da, ez. Bueno, igual, World Tourrean lasterketa bat da importanteena, baina batez ere Neguan nola egon naizen ikusita, ba, gehiago. Ba, eskerrik asko eta gozatu garaipenarekin. Bale, eskerrik asko. 25 urteko arabarra. Ez du garaipena asko, baina dituenak leku seinalatuetan lortutakoak ditu. Laguna Negran garaipen polita da, Burgosen lor daiteken politena. Trentino Monte Bondone, Italiako Giroan ere. Arrastoa duen mendatea da. Dira, Amets bera ere pozik, taldekideak izan baitira Mikel Landa eta Amets Txurruka. Biak sartu dira, biak ez ezik, gogoratu Anton eta Fraile ere ihesaldian izan direla. Eta ihesaldia gaur arrakastaz amaitu ahal izan dute. Hor aurpegian ere antzeman zitzaion Mikel Landari Tim Wellens baino errazago zijoala. Tim Wellens begira ia haginka ari zen eta Mikel Landa seguraski gero podiumen ikusiko dugun ia irrifarrarekin zegoen. Arnasa askorik berotu gabe eta nahi izan duenean pedal kolpe askoz ere biziagoarekin, garapena ere uste dute egokiagoa zuela, seguraski aurreko astean hori ikusi zuelako eta dena ondo egin du. Edozeinek esango luke 10 bat urte badaramatzala profesionaletan Mikel Landak. Aurrera, Alfontso. Gurekin beste protagonista bat, Amets Txurruka, gaur ere ihesaldian sartuta, Caja Rural protagonista, egun benetan gogor batean. Bai, gogorra, ez, eta batez be atzokoan ondoren, ba, gogorra bai, baina bueno, guk behintzat mendia mantendu dugu, meta volantiek ez dakit, hor ibili gara burruketan, da bueno, geure maila behintzat, ez. Mikel Landak irabazi du, zuretzat ere albiste pozgarria. Bai, oso pozgarria, ez. Erlazio oso ona daukagu, da ihesaldian elkartu garen izan hotze, bueno, gaur zeure egune da, eta incluso zozer laguntzien nahi gozu nik egingo, ze azkenien ze hongo, eta betxu, meta heldu eta berak irabazi ahal zati, ba, bueno, eta pozgarria. Caja Rural aurten ere itxura paregabea ematen ari da. Bai, gure helburu hori izan, ez, penie pixka, ba, sailkapenien bat hor aurrien ez egotie, ba, partilan eroriko eta gero, ba, berazan pixka gizona hor egoteko eta pena bat izan da, baina, bueno, bestelan, ba, egunero burruka horretan, eta nik uste dut, ba, geunken helburu bete dugula. Eskerrik asko, Manu. Eskerrik asko zeuei. Lanak eginda dira Caja Rural erregeakoak. Sailkapen osagarriak eureganatuta. Egin behar hori zuten eta hori bete dute. Protagonismoa izan dute. Egunero gainera, ez da egunik izan. Bai. Caja Ruraleko gizonik gabe ihesaldian aurrera, Alfontso. Gurekin orain Beñat Intxausti, bueno, Beñat Nairo Quintanak ezin izan du Puritoren eta Henauren erritmoa jarraitu. 12 segundora dago orain. Bueno, bagenekien igoera hau bai Purito eta Henauentzako egokiagoa zela Arrate baino, por ejemplo, eta bueno, nik uste dut, eguna, bueno, espero baino igual pixkate gehiago galdu dugu, baina bueno, salbatu dugu eguna, eta bueno, momentuz ba, ondo dena eta bihar ikusiko da, ezta. Hori da, beraz, favorito nagusia Nairo, orain 12 segundora dago, bihar erroiupeko, ez dakit, nola ikusten duzun erroiupeko hori? Bueno, irekia dago, nik uste dut, lehia polita ikusiko dugula, hiruren artean, da besteren bat seguro agertuko dena edo beste gehiago bai. Eta nik uste dut honino bihar egon leikela ze, bai, sorpresaren bat. Bale, ba, eskerrik asko baina. Ondo. Ondo dena esan du Beñat, baina esan gauza bat egin du, uste dut pentsatu beste zerbait pentsatzen duela. Konpromisozko erantzuna izan dira, esan Larri, du, kasu honetan. Nik uste dut Movistarrentzat astea ez dela uste bezain ondo joan. Guk bezala beste itxaropen bat dutela Bai, uste dut. zalantzarik gabe, bai, zalantzarik gabe. Bai, Aurrera, Alfontso. Orain liderra dugu, Sergio Luis Henao. Bueno, Henao, sigues con maillot amarillo tras una etapa durísima en un final de etapa espectacular. Sí, la etapa dura, sabíamos la dureza de la etapa de hoy. Bueno, el equipo hizo un gran trabajo. Al final también entró un poco Katusha, Movistar, a controlar a Kwiatkowski, ¿no?, que había partido. Y bueno, yo creo que, como dije, esto se va a definir a crono y todos tenemos posibilidades. Habéis distanciado a Nairo Quintana en 12 segundos, se los ha metido a 7 ahora Simon Yates. No sé, ¿cómo ves la contrarreloj de mañana? Va a estar muy igualada. No, es una diferencia mínima, ¿no? Creo que con Quintana no hay tiempo suficiente, sabemos la calidad de corredor y bueno, Purito al mismo tiempo, o sea que está abierto y vamos a luchar hasta el final. Tienes una oportunidad única para ganar esta carrera. Sí, ahí está otra vez la oportunidad como el año anterior, ¿no? Gracias. Ojalá las piernas respondan y bueno, Lo importante es que estamos muy contentos con lo que hemos hecho. Gracias. Uste dut, sailkapenean duen aldea baino erabakigarria izango dela biharko erlojupekorako motorrean dagoen aldea. Nik uste dut gora Henaoren eta Quintanen artean aldea dago. Geratu den aldea, nabarmendu den aldea, uste dut hori dela alde duena. Atzoko helmugak ezkutatu egin zuen aldetxo hori, Fermin. Atzoko helmugak ezkutatu egin zuen, eta gaur ere zerbait asko ez, asko ezin delako ikusi hain aldapa motzean. Baina gaur ere diferentzia ikusi egin da. Eta Purito erlojuaren kontra ez da ibiltzen, beraz bihar izugarriren bat egiten ez badu, ez da Henaoren pare ibiliko, Henao bera ez da hain aldrebesa, Euskal Herriko itzulian ere egia da lidertza galdu zuenean, baina 7. postu behintzat egin zuen, giroan 9. postu bat ere badu, eta Cadel Evans eta horrelakoak bere inguruan ibilita dira. Alex Dowsettek irabazi zuen erlojuaren kontrako saio hartan, 9. egin zuen erlojuaren kontrako saio luzean, eta uste dut orain inoiz baino hobeto dagoela. Eta lehen ere kasuak ezagutu izan ditugu, txirrindulari bat oso ondo dagoenean, berea ez den espezialitatean ere ondo ibiltzen. Hori bai, hemen aukera handia daude. Simon Yates bera ere ez da gaizki ibiliko. Horren erreferentziarik ez dauzkagu, 22 urte dauzka, ez du gutxi lehiatu du, eta maila honetan ez da inoiz ibili. Baina Yates ere hor dago. Zakarin ere bai. Zakarin ere bai. Inor ezin da baztertu. Baina zerbait esateko uste dut, zuk lehen esandakoagatik, sailkapenak erakusten duena baino, gorputzean, gordean daukalako, Henaok uste dut, garaipena lortzeko adina indar izan dezakela bihar. Sergio Luis Henao maillot horiarekin, Sergio Luis Henao ez du garaipen asko. Skyrekin aurreneko urtea 2012 izan zuen garaipenik ez zen izan, Teleko Giroa 9. bukatu zuen. Iaz ez dakit arazoren bat daukagun edo. Geure ahotsa ez dugu entzuten, arazoren baten tartean, orain bai, orain momentu batez ahotsa galdu egin dugu. Esaten ari ginen bezala, iaz denboraldian ezer gutxi lehiatu zuen Henao, iaz taldeak baztertuta eduki zuen bolada luze batez. Aurten itzulian orain arteko handiena lortzear da. Ze orain arteko itzulian etapa irabazi zuenean podiumean amaitu zuen 3. postuan, baina orain bai, orain esan daiteke podiumeko 3. hori gutxienez ziurtatua duela. Ez garrantzitsua izango aurrena bukatzea, eta aurrena bukatzea badu bigarren izatea izango litzateke logikoena, baina zalantza horiek denak biharko bakarkako saioak argituko dizkigu. Bilbotik lasterketa abiatu zuen bezala abiatu da, osea, bazirudien Quintana bakarrik korritu behar zuela. Bai, hori hala da. Eta orain zer da, eta azken erlojupekoa ailegatuta, Quintanaren aurretik 3 lagun. Ez bat eta ez bi, 3. Eta Quintana bera ere ez dago puntu puntuan. Eta bat puntuan ez dagoenean, ondo menderatzen ez duen espezialitate horretan ere ez da hain ondo ibiltzen. Hau da, Quintana badakigu erlojuaren kontra txukun ibiltzen dela, eskalatzaile petoa izateko oso ondo ere, beste asko baino hobeto, eta Euskal Herriko itzulian bertan erakutsi izan du hori, berak garaipena lortu zuenean, Tony Martinen atzetik 2. postuan sailkatu zen, baina horretarako bete-betean egon beharra dago. Bat bete-betean dagoenean, orduan bai menderatzen ditu bereak eta bereak ez diren espezialitateak. Eta baldintza horretan Henao dago, ez Quintana. Quintanari puntutxo bat falta zaio. Badaki ikusi du puntutxo hori falta zaiola eta hori buruan hor dago. Eta bai, eta horrek bultza baino gehiago galgalana egingo dio. Eta orduan biharkorako hain da erabakigarria hori, beraz uste dut horregatik Quintana oraintxe bertan garaipenerako ia ez aukera gutxien, ezin da guztiz baztertu, baina bera baino dezentez hobearekin badira hor beste bi edo hiru. Eta ustekabeko handietako bat hori izan da. Nairo Quintana favorito bakarra zenik ez genuen esaten, nagusia zela bai, eta begira orain zein den egoera. Eta uste dut Movistarrek berak erakutsi zuela eguna joan eta eguna etorri, garaipena lortzeko konfiantza oso, oso, osoarekin etorri zirela. Mikel Landa eguneko protagonista handia. Etapa irabazi du Mikel Landak. Aspaldiko partez itzulian euskal garaipen bat gozatu ahal izan dugu. Eguneko ihesaldia harrapatu du Mikelek eta 31 lagunez osatutako talde horretan. Bera izan da indartsuena. Aiako helmugan Mikel Landa, Tim Wellens, ihesaldikoak, Aiako helmuga honetan, gogoratu Quintanak atzera izan duela, 12 segundo utzi dituela, eta tartean sailkapen nagusian Simon Yates sartu dela, eta Aiako helmugara bidean aipatzeko bestea, Kwiatkowskiren mugimendu ausarta. Urrutitik mugitu da Kwiatkowski, aurretik zuen Tony Martinen laguntza aprobetxatuz, dena jarri du mahai gainean, baina gure txaloak irabazi ditu. Aurrera, Alfontxo. Gurekin Omar Fraile. Bueno, Omar, otra vez protagonistas de la jornada y mantenéis la recompensa, ¿no? Sí, al final hemos conseguido un poco el objetivo que nos marcamos y bueno, ya estamos aquí, así que nada, disfrutar y bueno, la verdad que ha sido un día largo pero bonito. Se está haciendo muy dura esta vuelta. Sí, la verdad que se está haciendo muy muy dura. Hoy ha sido otra etapa, ya esperábamos que iba a ser dura y efectivamente se ha hecho muy dura y al final ha llegado la carrera rota por todos los sitios. Y que sea una vuelta con final feliz para vosotros. Sí, mira, al final hemos conseguido entrar en la fuga porque había que entrar. Danielson se ha metido también y bueno, lo bueno es que hemos ido pasando todos los altos y lo hemos podido asegurar ya a falta de un puerto, ya lo teníamos asegurado. Eskerrik asko. A vosotros, eskerrik asko. Gaur egunean esaten den bezala, osea, bai edo bai sartu beharra zeukaten eta sartu egin dira eta lortu dute, esan dugu, Ametsek ere esan digu. Itzuliko helburua beteta geratu direla, Caja Rural erregeakoak. Ondo beteta ere, ondo beteta ere. Aurten bai izan dezaketela ia goia jo dutela, uste dut. Bai, iaz itzulia, Iaz lehengoan Ametxe baiezko esan zen, baina nik uste dut objetiboki ere, orain dela 2 urteko hartu, aurtengoa eta iazkoa tartean jarri ezkero, iazkoak ez duela beste bien mailarik ematen. Bai, Alfontxo. Alfontxo? Bai, gurekin dugu Patxi Vila. Bueno, Patxi, lehenik eta behin, ze berri daukazu Oliver Naesen inguruan? Bueno, guain ospitalekin hitz egin du, Donostian dago, eta berez, ba, bueno, ez da, badirudien ez dauka ezer apurturik, amnesia ere, bueno, atzera egiten ari da, eta gero eta oroitzapen gehiago dauzka. Eta, bueno, ba, printzipioz badirudi susto handi bat izan dela, baina bertan behera geldituko dela hortan besterik ez. Bueno, orain lasterketari buruz, nola ikusten duzu itzuli bukaera hau, biharko erlojupekoa? Ba, egia esan, oraindikan denboren berri ez daukat, baina, bueno, oraindikan biharko erlojupekoa berezia da erabat, eta, bueno, interpretatzeko zaila. Nik uste dut, oraindikan denbora irabazi edo galtzeko aukera asko dagoela. 7 segundo ateratzen diete Henauk eta Ponitok Simon Yatesi, 12 segundo Nairo Quintanari, ez dakit zelan ikusten duzun? Ba, 12 segundo ez dira inondik ere denbora asko, ikusi genuen dela urte pare bat Nairok zen holako erlojupekoa egin zen hemen Euskal Herriko itzulian, eta nik uste dut oraindik dena, ba, zabalik dagoela, ez? Esan bezala, ba, teknikoki eta, bueno, energetikoki interpretatzeko ait, bueno, erlojupeko berezia da, zaila, eta nik uste dut oraindik dena irekia dagoela lauen artean. Eskerrik asko. Zuei. Irekia beraz. Zaila, zaila, batez ere nik hori esango nuke, Fermin. Oso komplikatua da. Seguraski batzuek ez dute jakingo ze bizikletarekin egin ere, lehendabiziko zatian pentsatuko dute behar bada abiadura handian joango garen ez aerodinamika. Baina ausardia ez litzateke ustekabeko izango bihar Quintana hau dena mendera Niretzako bai, niretzako bai. Orain arte ikusi dugu aldapa gora, ez dela Henao eta Purito adina eta orain zer da eta bihar erlojupekoan denen aurretik. Azalduko balitzaigu hori. Ni harrituko nintzateke. Egia da ustekabekotzat jo beharko izango litzateke. Hau oso zabalaik ezin dugula hitz egin kasu honetan. Gauzak estu daude eta edozein emaitza ia posible izango litzateke. Baina erlojuaren kontrako saio hau oso zaila da. Baina hain justu ere zailtasunak hain handiak direlako, hain ondo ez dauden horiek gehiago nozituko dute hori. Oso indartsu dagoen batek errazago konpontzen ditu konplikazio horiek ere eta indarren arabera uste dut erakusten duena, sailkapenak erakusten duena, baina alde handia dagoela Henao eta besteen artean. Eta Henaok non eta urduritasuna jota, presioak menderatuta edo batek daki oroitzapen txarra, erlojuaren kontrako saio oso txarra egiten ez badu, nik uste dut, zailtasunez hori Usabiaga, hori Samueli berari gertatu izan zaiola lasterketa honetan, behin baino gehiagotan. Eta Samuel da adibidea, espezialista izan gabe batzuetan goia jotzen du eta hurrena behera, gorabehera handiagoak izaten dituzte espezialista ez direnek. Eta Ion Izagirrek seguraski gaitasunez justuxeago dabil, baina ikusiko dugu nola oso saio ona egingo duen, edo Van Garderenek nahiz eta Horiek badutelako zerbait, badutelako erlojuaren kontrako saioak berez eskatzen duen gako hori. Eta horiek, gorabeherak izaten dituzte bai, baina ez direnek baina askoz ere txikiagoak. Hor da Henao. Sky podiumean. Maillot horiaren jabe da Sky, biharko abiarazintzaile. Sky eta bigarren Katusha eta ze denboraldia ari diren egiten bata zein bestea. Bata zein bestea. Eta hortxe dugu jaun Andreok, xanpainaren Bi taldeak ari dira nabarmentzen, eta ez lagun bat eta birekin, askorekin. Hainbat argazkilari baina nahikoa guzti ez ote direla. 7 segundora Simon Yates, Quintana 12ra, 22ra Scarponi, Spilak, baita 22ra, Zakarin gero 28ra, Jon Izagirre Euskaldunik onena 28ra, 36ra, Garderen eta Pinot. Eta ea Simon Yatesek zer egiten duen. Gaur uste dut, askoz ere markaketa zorrotzagoa egin dutela Nairo Quintanak, Puritok eta Henaok, eta Simon Yatesek behar bada hori baliatu duela. Baina jo duenean, diferentziari eutsi egin dio eta igoeretan ondo moldatzen da. Gaztea da oso, erreferentzia askorik ez daukagu, baina txukun ibiliko da. Esan Nilek esan dit pena dutela. Adam erretiratu izana pena dutela, erorita pausa hautsita, utzi zuen itzulia Adam Yatesek, hura baitzuten taldeburu, harengan baitzituzten itxaropenak. Eta orain arte Adanek emaitza hobeak eman ditu. Anaia bikiak dira. Lehengo urtean Adanek Turkiako itzulia irabazi zuen. Mendiko sailkapena jaun andreok, Frailerentzat da. Omar Fraile, Caja Rural Erregeako bizkaitarrak irabazi du aurtengo mendiko saria. Iaz tarteko helmugak irabazi zituen Omar Frailek. Amets Txurruka bigarren. Ametsek orain bi urte mendia eta tarteko helmugak. Aurten Omarrek egin duena egin zuen. Doble vencedor de etapa en esta Vuelta al País Vasco, Joaquín Purito Rodríguez. Eta hemen Joaquin. Hortxe jaun andreok, Katusha taldeko txirrindularia 6 garaipen Euskal Herriko itzulian. Hemen Joaquin Rodríguez. Gaurko Itzulia inoiz irabazi. Kutxuna zuen Bilbon lasterketa. Hemen dauka beste aukera bat, Usabiaga. Frantziako Tourrean etapa. Aukera hemen dauka. Gizona Italiako Giroan bi bider irabazi. Liderraren denbora berean dago. Hori da, hori hor dago eta objetiboki hala da. Baina bere erlojuaren kontrako saioei begiratu ezkero, uste dut ez duela ikusi nahiko nukeenik normalean, erlojuaren kontrako saioetan, normalean, uste dut salbuespen bat edo gehien eduki. Espainiako bueltan egin zuen bat sekulako erlojuaren kontrako saioa. Bai. Baina salbuespen hura kendu eta beste guztietan, beste inguruan izan dituen favoritoen aldean oso ez eta igoerak tarteko direla behar bada gabezi hori zertxobait disimulatuko du, baina uste dut hala eta guztiz. Aurka ere ez da lan erraza izango. Joaquín Rodríguez, la enhorabuena. La enhorabuena para Joaquín Rodríguez. Sinisteak lanak ditu gero. El líder de la regularidad. Jende asko ez du ulertzen nola liteke halako habilidadea aldapa gora eta gero zer da ba? Gero ere pedalak emanez joan behar du. Ez du oinez joan behar horrelako aldea izateko. Bien bitartean jaun andreok, Eusko Jaurlaritzak Basque Country izenpean babesten duen saria entregatzeko momentua heldu zaigu. Hortxe Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria Jon puntu bat lagunak. Luis Berroa gaztea. Santurtziko semea. Ordu maillota zain. Combativo también presente. Omar Frailek. Gran premio también para el Caja Rural Seguros RGA. El aplauso para Omar Fraile. Hortxe jaun andreok mendiko sari nagusiko maillota. Eta hauek bihar gozatzeko eguna izango dute. Dudarik gabe. Hauek sailkapen nagusiak eta ahaztuta izan dituzte, hauek ez dute aparteko Joan den urtean tartiko helmugen egin beharrik hemendik aurrera, gozatzea besterik ez zaie geratzen, jendearen txaloa jaso. Nahiko sufritu dute, orain arte, helburu hori lortzeko. Orain Garaipenetik gertu tartiko gaur podiumean eta bihar errepidean gozatu behar dute. Eta gero berriz ere podiumera, bihar. Jaun andreok Santurtzira bidean joango da bihar. Itzulia amaieran. Azken etapa horretan gozatzeko aukera izango du. Enhorabuena, txalo. Alfonso, aurrera. Gurekin dugu orain Purito Rodríguez. Bueno, Purito, se esperaba una victoria tuya aquí. Bueno. Claro. Bueno, ¿cómo quedará la general? Tú en el mismo tiempo con Henao, a 7 segundos Yates, a 12 Quintana. ¿Cómo ves la crono de mañana? Bueno, pues muy abierta, ya veis, ¿no? 12 segundos con Quintana casi no es nada, con Yates tampoco. Henao pienso que Con el punto de forma que tiene, seguramente hará una grandísima crono. Luego hay corredores como Scarponi, como Spilak, Zakarin, que están también muy cerca, incluso Ion Izagirre, que sabemos que en crono también va muy bien. Ya están un poquito más distantes, ¿no? Casi a 30 segundos, no lo sé si a lo mejor la crono de mañana da para tanto, pero vamos, va a ser una crono muy complicada de coger, ¿no? Porque todavía estamos ahí en la duda de salir con la cabra o salir con bici normal. Es una crono bastante exigente después de las palizas que llevamos estos días, pues ya veremos, ¿no? Yo la verdad que confío en mí mismo porque me encuentro bastante bien, así que intentaré hacer una crono a tope para ver si por lo menos estar en el podium. ¿Te ves vestido de amarillo mañana en el podium? Será complicado, está claro que por muy bien que esté, pues lo mío no son las contrarrelojes, pero que ya te digo que para mí, pues volver a estar otra vez brillando en el País Vasco con estas dos etapas, estoy contentísimo y ahora pues como te he dicho, intentar luchar al máximo para estar lo más arriba posible. Gracias. Venga, a vosotros. Joaquin. Hor da Enrique Erentxun jaun-andreok Euskal Herriko nagusian bigarren, badaki. Ez duela lan erraza, eguna maillot horiarekin bukatzen, Vervaeke gazteanen. Louis Vervaekerentzat. Puntu batez azkenean, bidean ihesaldian tarteko helmugetako maillota joan zen garaipena Lotto Soudalrentzat izango da. Josuz jaun-andreok gaur ere talde nagusian Isoargo zirkuitoan Joaquin gauza garbi dauzko Zariaga. Oso garbi. Joaquin habilidade handia eta buruan ere argitasuna. Argia da. Zentzuduna eta gizon hitz egiten duena normalean. Vervaeke! Euskaldunik onena Jon Izagirre, 28 segundora. Ja, ja. Ja. Bai, Jonek bere alde dauka espezialitate hori ondo menderatzen duela. Hori dauka bere alde. Eta aurrera egingo du. Eta aurrera egingo du. Aurreneko bosten barruan behar du. Ondo dela Jonek. Itzuli bikaina ari da egiten Jon. Biharko profila. Esan dizuegu gaur azken zatian izan duten ibilbidea izango dutela. Bakarka egiteko ordea 18 kilometro eta 300 metroko saioa dute. Bi lagun sailkapen nagusian denbora berean, hirugarren Simon Yates 7 segundora. Ondoren Quintana itzulia Bilbotik atera aurretik mundu guztiaren ahotan entzuten zen Nairo Quintana 12 segundora dago. Ibilbide honetan izango dugu azken epaia, itzuliko azken etapa bihar esan bezala, eta gu egun bezala zuzen zuzenean izango gaituzue. Bihar Puritok esan du Xabiaga, oraindik ez dakitela ze bizikleta hartu edo erlojupeko bizikleta, ohiko bizikleta, ez dakite aldatuko duten ere tartean. Bihar garapenak eta ez dute lan erraza bihar. Oso ziklistek eta mekanikariek. Oso. Bueno, guk lanak errazago izango ditugu eta hemen izango gaituzue, jaun andreok ondo garela. Egunero bezala, bazkal ondoren, itzuliaren amaiera zuzen zuzenen eskaintzeko. Gure aldetik besterik ez, etapa zoragarria bizi izan dugu, Landak irabazi du Aian, eta bihar ikusiko dugu itzulia zeinek irabazten duen. Arratsalde on Aiatik. Zer ondo?